habrá que decirle que esta... Vale, no. intenta no meterla. No, o sea, luego sí que seguramente está un poco de por si acaso, o sea, tiene más micros, pero no puedes meter. Vale. Mariano. Sobre todo esta para... Échale una de gol, por si acaso. Igual va a salir por ese que va a salir. Ah, bai. Oso ondo pentsatua. Son -7. Ah, pero eso lo habéis entendido. El ordenador va a retrasar, ¿no? Es de Navidad. Me quedan 2 días. No, a ver, ¿cómo está el juego así? Cuando el negocio salía afuera. Sí, porque... Encima Rafa fumaba. No sigue Mati, ¿eh? El liar, cuando me dijo que Voy. Elías. ¿En qué sentido? ¿Y las medallas y eso dónde están? Todo arriba, la de Plutonic, todo preparado. Las banderas todas montadas, con su papelito de cuál es cuál y poco más. Miguel. Bota un piso tercera algo, por si hay que salir. Por si tiene que salir para algo, vaya. Que empieza la fiesta. Egunon, Pasaian gaude, gaurko egunontan, Pasai Donibanen hain zuzen ere, bertan Euskadiko Batel txapelketan jokatuko da. 10etatik aurrera, gizonezkoen infantilen federazio trofeoa jokatuko da, eta goiz luzea izango dugu gaurkoan ere, batela bakizuen bezala, 4 maila desberdinetan jokatzen da, eta bai gizonezko eta baitare emakumezkoetan, eta guztira 4 txapelketa izango bari ditugu, bai gizonezko eta bai emakumezkoetan. Beste 3 mailetan ere federazio trofeoa izango du, oda, B final modukoa. 10etan genionen bezala infantile mailari hasiera emango diogu, eta gaurkoan ere esatari bezala Itziar Basagasti, egunon. Bai, egunon denoi.
Bueno, egun bikaina, zoragarria, fresko, hotza ez, fresko egiten du, eta aldi berean eguzkitsua, haizerik ez da ale bat moitzen. Momentuz behintzat ez. Atzo nahasia zegoen aizearekin, baina gaur momentuz lasai, eguzkitsu, fresko. Hori da. Eguraldi ederra. Bueno, eta goiza da aurrera doanen bezala, agian haizea ere daiteke, baina, bueno, prinsipio eguraldi eharra, zoragarria, hemen izango duguna. Pasaian Donibanen hain zuzeren gaude, eta estropada eremuari buruz, ziar, ez dakit, gauzan dirik alderik ez du ematen kalen aldetikan, olako historik ez, haizerik ez bale emateu dena berditxo ala, eta aukin mugikorreko emateu ez da, estropada eremua ematen du. Gu gauden eremuti behintzat ura lasa ikusten da, bare, haize askorik ere ez, momentuz banderak geldi daude, eta hori da, ez da, Pasaia Donibane eta Pasaian txotarte hortan, Pasaiako badia hontan, bi eskoieren artean bezala, hor, ez du ematen alde handirik egongo danik kalen artean. Egia esan, badia honek ere aukeraz anitz ematen ditu, estropa eremu desberdinak egiteko. Bai, aurreko astean, Gipuzkoako txapelketan hemen izan ginen, baina beste aldean, ez da, metro batzuk aruntzago, Pasai San Pedro aldean, eta gaur, Pasai Donibanen. Hala, da, Pasai Donibanen izango dugu eta jokatuko da Euskadiko txapelketa, eta genionen bezala lehenak hasiko dianak arraunian 10-etatik aurrera, hau da 2 minutu barru gutxi gora bera, infantilak, izango dira infantil mutilak, eta lehenik izango dianak federazio trofeoan. Eta federazio trofeo horretan lehen kaletik San Nikolas joanen da, bigarren kaletik Ondarroa, hirugarren kaletik San Pedro eta laugarren kaletik Kaiku. Atzo genionen bezala, hor jokatu zen saikatze estropada, eta hauetatik denborarik horrena atzokoan San Pedro egin zuen, 2 segundugatik ez zen saikatu finala jokatzeko, San Pedroko ontzia. Beraz, gaur favorito bezala mandezakegu, ikus ezagun zer ematen duen estropazen da. Saikatze estropadak eta finalean gauza desberdin asko ikusten dira, ezta? Bai, atzoko sailkapen estropada erlojupekoan izan zen, binaka aterazian, beraien lurraldeko, Gipuzko eta Bizkaiko txapelketetan egindako postuen arabera, eta 4 denbora honenak finalerako sailkatzen ziren, eta 5 eta 8 postuetarako, gaur final B edo federakuntza sarirako ontziak. Hala da, eta gogoratu ezagun, naiz eta denborarik honen egin, federazio trofeoan ez duela Euskadiko txapelketarako balio izango, baizik eta federazio trofeorako. Beraz, 4 hauek hortarako jokatuko dute, eta ondoren finala izangoa, eta final hortatik Euskadiko txapelduna atako zaigu. Hori da, Euskadiko txapelduna, eta gero baita ere, Espainiako txapelketara begira, postuak, ezta? Hasiera batean txapelketako lehenengo bi honenak, Espainiako txapelketara joateko plaza lortuko lukete, eta kasu batzuetan 3. ere bai, iaz Euskaldun batek irabazi zuelako. Hala da, Galizia izango gaina, datorren asteburu. Bai, datorren asteburu. Hori datorren asteburuko kontua, baina guk gaur hemen gaude Pasai Donibanen Euskadiko txapelketa zuei kontatzeko, ikusteko ere aukera izango zuen, hemen gure YouTubeko kanal ontatik, Euskal Arraun Federakuntzako YouTube kanaletik ikusteko aukera duzue, eta hemen kontatuko dizuegu goiz guztian gertatzen ari den guztia. Badoa, Portugalete lehen kale hortan sartu nahian, bigarren justu atzekalde hortan ikusten dugu. Hauek eskerrak haizerik ez dagoela eta horrelako historiarik, baizik eta atzokoan, arazoan bat egon beste estatxe hartzeko izan zuten, arazoren bat. Haize handia dagoenen asko kostatzen da estatxe hartzea, eta gehiago kategori txikietan, eta ikusten ditugu hor 4 ontziak irtererako zai, txintxo, eta epaia hemen dator eremua errebisatu ondoren, eta behin epaia, uretako epaia itzultzen denean, ikusten
uste bere ala emango saiola hasiera. Baina, bueno, ikuste ditugu, ez da laguntziak hor prest, txintxo, Bai, eta hasteko irrikaz. Bai, denbora desente gaina makite horre, txintxo. Hemen datorre paian ikuste kanpoko balizetan zertxo bait konprobatzen jardun dirala, eta ja badator epaia eta bere ala emango saiola hasiera. Bueno, hor datorre epaia, eta hemendikan ia dena prest, oraindikan nahiko urrunen ditugu, 4 ontziak, Trofeo Federazion parte hartu baruten 4 ontziak, hor, nahiko urrun ditugu bere estatxa hartzeko, Portugaleteko San Nikolaseko ontzia pixkat urrundu eginda, lehen kale hortatikan. Hor ikusten dugu irudian, irugarren kale hortan doan San Pedroko ontzia ere pixkanaka kokatzen okakatu nahian dabilena, baina denak itxaroten ari dira, ez dakiu arazoren bat ongo den, ala ez, zenda 10etan hasi barko luke. Bai, oraintxe abisatu didate epailek 5 minutu berandua xeago hasiko dela, hau da, 5 minutuko atzerapenarekin epailek, nunbait katamaranarekin arazotxoren bat izan dutelako. Aha, bueno, 5 minutuko atzerapena honekin berdin du, ez dute hola hain zuen ere, ezer inungo arazorik izango aurrera atatzeko estropado epailek etari. Bueno, agian ikusiaz atzerapen hau dugula, jakinda, alineazioak igual eman ditzazkegu, lehen kale hortatikan ikusten duzuen hor Portugalete, hain zuen ere izan Arévalo Iglesias, Ardatz Serna, Mikel Marzo, Xavier Txust eta patroi lanetan Pablo Ferriol, hor ikusten duzuen bezala, Portugaleteko untzi hori, lehen kale hortatikan doan untzia, Portugaleteko untzia, horiek izango dira barruan egongo dianak, bigarren kaletiko ondarruka atarrak, hor ikusten dugu Unax Uskola, Lexar Aristi, Jokin Fernandez, Daniel Abenzner Goikotxea eta Ibai Gallastegi, emazain lanetan, hor txintxo, eusten bere lemarri lemazaina. Hirugarren kaletik San Pedro kontzia, aurrean ikusten zuen Erro Lurgain, Oian Lean Alonso, Josua Mestaller, Aner Piñeiro eta Mikel Velasco lemazaina. Eta laugarren kalean Kaikuko untzia aldaketa bat egin du atzoko kontutan hartuta, eta Unax Miguel izango dugu hor proa lanetan, Julen Guardia, Jon Muñoz, Xiker Arboitz eta Aimar Castejon lemazain lanetan, ikuste zuen bezala, lasai asko do, lemazaina, presarik ez. Ez da erreixa izaten, eta hauek lehenengo urteak izango dituzte baitare txapelketetan, eta epaileak atzeratzen denean, ezin duzu estropada ere mura sartu, beroketa horiek egiteko, eta ikusten dugu, bai San Nikolas Portugalete zertxo baita atzeratu dela, behintzat geldik egoteko, eta badirudi, bai epaileak baimen eman dietela estropada ere muan sartzen joateko, arraunean hasi bai zaizkigu denak. Hori da, segituan izan, pixkanaka badoaz, hor ikusten dugun laugarren kale hortatikan Kaiku, baita hirugarren kaletikan San Pedro, lauak. Bateratxu, beraien estatxa hartu nahian, lau lemazainak eta hasiera emateko hain zuzen ere Federazio Trofeo honi. Infantil mutilen Federazio Trofeo saria ianok irabazten duen. Bai, gogoratu baita ere, gero tripulazio bakoitzak bere kaletik sartu beharko duela. Kontutan hartzeko, ez da inor nahaztu eta gero edozer gerta daiteketa. Bueno, laimazainak esan daiteke jada hartua dutela estatxa, eta ikus dezagun, hemen lurreko epaileak bandera txuri aterata, baleko hemen, lurretikan, argi, adi, hor ikusten dugu ere bai itxasoko epailea, hasia da beraz Federazio Trofeoa, lehen paladak ematen ari direnak lau untzi hauek gogoratu ezagun, lehen kaletik Portugalete, San Nikolas, obesan da, Ondarroa bigarren kaletik, San Pedro hirugarren kaletik, eta Kaiku laugarren kaletik, 20 segundu honetan, balekoa dugu estropada, eta, itxuraz, nahiko parekatu lau untziak hasiera honetan nola ikusi dituzu Itziar?
Bai, egia esan ostatxa hartzeko arazorik ez dute izan, irtera ona izan da. Hasiera batean iruditu zait bai lehenengo kale honetatik zertxo bait norabidea okertzen hasi ote zaion Portugaleteri, baina berehala zuzendu du. Eta, bueno, lehenengo palada bixiak, bai lehenengo eta bigarren kaleti doazen Portugalete eta Ondarruari, baina orain ematen du, San Pedro oso ondo hartu dula erritmoa, eta hor dabiltzala erdiko kale horiek. Bai, hori ematen du, erdiko kale horiek oso ondo hartua dutela, eta aurreare bai Ondarroa eta bai San Pedro, genioen bezala, San Pedro atzo 2 segundugatik finaletik kanpo gelditua izan zen, eta une honetan, ematen du aurre hartu duela, estropa buru dugula, San Pedroko untzia, hor ikusten duzuen bezala, arraunian goxo, eta earki gaina, earki dijoazte San Pedroa, baina, ziago gara emateko, minutu bat eskas izango dute, eta nahiko ongi eta bix ikusten ditugu San Pedrotarrak. Eta parekatuta, hirurak ere, ez daude hainbeste diferentzi, eta aurrekoan ez aipatu gendun bezala, kategoria honetan, txalekoak derrigorrezkoa dira arraunlarientzat eta patroientzat, eta hemen, danak alkarri begira ikuste ditugu baita ere, oraindik ez dira hainbeste nekatu, baina nola zeharka begiratzen dien ondoko kalean doazenei. Bai, atzokoan 2 minutu eta 20 segunduako izan zuten denbora, ziabogan, ikus ezagun, 3. kale hortatikan, San Pedro sartzear da, argi, ea ziaboga hori nola mateten, Portugalet ere bai, hor da San Pedro lehengo, San Pedro, Portugalete bigarren, Kaiku eta Ondarroa aldi berean, bai bigarren eta 4. kale hortan. Ziaboga nahiko garbiak, gaina, batela xuxen eta gelditu gabe eman duten ziaboga hori. Bai, egia esan ziaboga onak izan dira, agian lehenengo kalekoari zertxo aizabaldu zaio, baina ikusi dugu baita ere, kanpoko balizetan ere aizerik ez dagoela, banderak horre horita zeuden, eta baina hori bai, ziabogako irtera, San Pedrok ikusi du bere burua aurretik, eta nik uste distantziak zertxo baita handitzea lortu dula. Eta deustu ere ez da atzean gederatzen, 4. kale horretatik, ez dugu ia behataz hitzik egin, baina ordoa. Kaiku da. Barkatu, Kaiku. Deustu gero final izango dugu. Bai. Kaiku dugu 4. kale hortan, eta hori ematen du, behintzat aurre hartu duela San Pedro, nabarmen. Kaiku, atzetik aurrerako estropadatxua eginez, eta hortxe, eta ikusi ditugu danak palada karrituta, bata besteari begira, eta Portugaletera orain gora, Argi, San Pedro, argi, hor ikusten Kaiku, Portu, Kaiku eta Ondarroa. Beraz, San Pedro izan dugu Federazio Trofeoko irabazlea, San Pedro tarrak bigarren postuan hor eutxi dio haintzun ere Portugaletek, eta 3. postuan sartu zaiguna Kaiku, 4. Ondarroa. Lehia astua, bizia, eta favoritotzat, asmatu dugu. San Pedro ematen genuen atzokoa ikusi ondoren, eta San Pedro izan dugu nagusi Federazio Trofeo honetan itziar. Bai, hasieran zertxo bait kosta zaio, baina berehala hartu du aurrea eta ziagogatik ateatako ondo, eta hor ikuste ditugu mutiak ura edaten bukatu eta esfortzuaren ondoren ura edaten, eta patroia pozik ikusten dugu hor. Mikel Velasco. Taldekideak, bai, animatzen. Hori da, gogoratu ezagun zeintzuk izan dian txapelduna Federazio Trofeontako txapeldunak Errol Urgain Tolosa, hor ikusten ditugu imaginean, Oian Leal, Joshua Mestayer, Aner Piñeiro eta Mikel Velasco lemazain lanetan. Hauek izan ditugu beraz, Federazio Trofeoko txapeldunak. Bai, denbora ofizialen zai gaude, baina 5 minututik bera egin du irabazleak, eta denborak ziurtatzen dizkiguten. Aldea do, 5 minutuko arraunian ibilitako dira, atzo denborarik onena 5 minutu eta 2 segundu intzuen izuntzak, eta gaurkoan 5 minutuk gesteak, horrek esan nahi du, forman daudela, gaur parte hartu duten Federazio Trofeontako parteideak, eta finala ikusgarri izan daiteke, bai. Bai, atzo egia esan, haizea handia zegoen, eta denborak ez ziren hain onak izan, baina gaur badirudi eguraldia lagundutela, eta
denborak ere hobeak izan direla. Halaxe da, hor ikusten duzue nola izan den irteera, hasieratik esan daiteke, hasierako palaetatik hasieratik hor sanperotarrak nagusi izan ditugula, eta hori nabarmen izan da azken helmugaraino esan daiteke. Sanperotarra beraz nagusi. Urrengoa izango dugu txapelketa, eta hemen leia izanen da. Leia izango dugu, ea segidan izaten dugun denbora ofizialak eta txapelketaren bilagoaz, naiz eta, ordoaz, pixkanaka kokatzen, finala jokatuko duten batelak pixkanaka kokatzen. Hor ziagoa ikusten ditugu, sanperotarrak nola argi eta garbi eman duten hoien denbora. Denbora ofizialak hor ditugu, sanperorana 4:12:80, 4:40:18 Portugalete bigarrenen postuan, 5:00:26 Kaiku eta 5:01 egindako denbora laugarren postu horretan Ondarroa. Sanpero beraz nagusi Euskadiko Federazio Trofeo hontan. Finala, hemendikan minutu gutxiran jokatuko dena eta pixkanaka kokatzen hasi denak, lau untzi hori berriz ikus dezakegu Sanperoren lana, eta finalera hasteko argi gutxi falta bai da. Hor ditugu kokatuta, lehen kale hortatikan Mundaka, bigarren kaletik Deusto, hirugarren kaletik Orio, Izuntza, laugarren kaletik Gipuzkoako txapelduna Orio, Bizkaiko txapelduna Izuntza, baina atzo denbora digona Izuntza, argi, horren prestan daude eta bandera txuri hori, lehorretik eta hasia da Euskadiko txapelketa. Infantil mutilen lehen txapelketa hau izango da, Euskadiko lehen txapelketa, Gorgo ikusteko lehen txapelketa, eta bixi lehen kale hontatik atera dana, ala maten du bentsat Mundaka, eta baitare Izuntza, hor 20 segundu, eta guazen alinazioekin, Mundaka lehen kale hortatik, Arraunian, Ekain Fresko, Daniel Rementeria, Luken Rementeria, Ugaitze Karmaino eta Lemazen lanetan, Antxon Karramina. Deusto hor ikusten dugu bigarren kale hortatikan ere goxo, eta aldaketa guzti zein du, Sendua Mendizabal, Alain Benito, Urtzi Martinez eta Ekaitz hain zuzen... Unai Martinez. Unai Martinez, eta Ekaitz Garro lanean Denis Perez Lemazain lanetan. Aldaketa guzti zein du atzokoa alderatuta. Oriotarrak, Xabate Brit, Ander Roix, Joel Lizeaga, Alex Barranco eta Mikel Barranco Lemazai lanetan, hirugarren kale hortatikan, eta laugarren kalean Bizkaiko txapeldun den Izuntza ere lan polita egiten ari dana, hor ikusten ditugu, bai bigarren eta laugarren kalean, Izuntzako untzia, Ander Fabian Bogado, Iker Kazaliz, Unas Ibarrola, Eki Garagarza eta Lizar Txopitea Lemazai lanetan, estu, bai... esango nuke Deustu eta Izuntzan artean Bizkaiko txapelduna, eta atzo bigarren izan zen Deustun artean. Bai, irteran Orio atzera ikusi dugu, baina bi hartzetatik doazena, bati bat Izuntzan laugarren kale horretatik oso ondo atera dela esango nuke. Eta ja ziago gara gerturatzen, Bai, gerturatzen, 2 minutu eskas, eta hor ditugu lau ontziak, laugarren kale hortetik Izuntza gogor eta sendo ikusten dugu, Deusto ere nahiko gertu, argi zeren da ziaboga emateko oso eskas, hor da, Izuntza laugarren kale hortatik, Izuntza egindako denbora, segitu izango du, bigarren lehen kaletatik hain zuen eta lehen kalea eta Mundaka eta Deusto, eta Orio laugarren postuan ikusi duguna. Beraz, leia estua, guaindikan, Bizkaitarra artean, eta atzean pixkal dituana Orioko untzia Gipuzkoako txapelduna dugu, baina lehen postu hortako, Bai, ziaugak laurak ere osonak iruditu zaizkit, eta aipatu, infantil mailan, Bizkaian, askoz talde gehiago daudela, eta hemen ikusten dela finalean Gipuzkoar bat, eta B finalean ere bakarra zegoela.
bueno, bizkaitarrak indartsu ikuste ditugu, Oso indartsu ikusten ditugu, eta lehia estua hiru hauen artean hain zen ere, Izuntza, Deustu eta Mundakaren arteko lehia estua hor Mundakakoan goxo arraunian, baita hemen Deustoko eta sendo arraunian oso ongi. Bai, eta nahi iruditzen zaitu indikan Izuntza jarraitzen dula zertxo baita aurretikan. Eta bueno, hori atzera, baino asko atzeratu gabe, ez da hor pixkatxo bat, baino, eta Deustu orain ondo, Bi segundu kaldea Deusturen alde izan da Ziabogan, Deustu eta Izuntzaren artean, baina oraingoan azken luzera hontan, lehia bisi-bisian, esan dezagun, Deustokia batel guztia aldatu dula. Bai, bueno, aldaketa bat edo egin nahi bazutan hankaz gora, atzotik gaurra, edo, bueno, pentsatuta zeneukanan arte, baina, bueno, eta negoarein Izuntza eta Deustu, Deustu eta Izuntza, azken txampa honetan, bai, estua. 40 segundu gelditzen zaizkigu, eta ber, Estu, bi batel hauek, bigarren kaleatik Deusto, hor ikusten dugu Izuntzakoak ematen du pixkate gorantz eman dutela hor beraien palada horietan, eta eman Deustukoak, Eta hori Mundakari gerturatzen, hor 3. postu horretarako. Baina txapela noa joanen da, Lekeitu aldea, Deusto aldea, noa joanen da? Bizkaira hori ziur. Eta Izuntzara, Lekeitu aldera esango nuke. Lekeitu aldea joan daiteke, hor 4. kale hortatikan Izuntza. Epa, Deusto, agian Deusto. Deusto, ja, Izuntza. Azkeneko txampan, ja, Mundaka. Eta hori ja, izugarria izan da, Izugarria izan da, egin duten lana, hain zuzen ere launtzia, baina haze bukaera Izuntza eta Deusto naitziar. Bai, errepikapena jarriko diguela esan digu, eta bai, Izuntza junda estropada guztia aurretik, baina gero amaieran nik ustet pixkaten gatikan, Deusto izan dela, eta horrek uste ditugu ospatzen, eta bai, eta denbora oso ona, 4:44, beira orain amaiera errepikapena, Deusto Izuntza, bigarren kalekoa, Izuntza lehenengo izan da, Deusto, Izuntza, 4. kaletikan, Deusto, bigarren kaletikan, txapeldun, Izuntza, bigarren, Mundaka, 3. eta 4. hori jo, Bai, azken momentuan, hor ikusi da bat bi palada horietan, nola hartu joan pixkanaka, bueno, indarraka hitu. Hor ditugu txapeldunak. Eta beste, nun baitetik atera, eta bai, lehenengo txapela, Bizkaiara. Hala da, Bizkaira joanen da lehenengo txapela, hor ikusten dugu Denis Perez lehemazaina telefono hartuta guzti, ezaki bat zeinen zoriona jasotzen izanen da, eta beraien izan dira Euskadiko txapeldunak. Izugarrizko lana egin dute Deustoko mutilek, eta orduaz, beraien txapela eta hasieratikan gogorrik indiote, naiz eta Izuntza oso forman atea eta oso indarrean atea, baina esan dezagun Deustokoa horre ondoala, ia denbora guztian ondoan egon diala, eta azkenean beraientzako izan dela txapela. Deusto beraz txapeldun, taki sorpresa izan da, baina adibidez Bizkaiko txapelketan txapelduna Izuntza izan zen, azpi txapelduna Mundaka, eta atzokoan Deusto egia esan saikatzea estropa oso politia egin zuen, oso gertu Izuntzatik, gaur bater guztia aldatu, eta txapela irabazi du, eta egia esan, ez daki, sorpresa bezala joa daiteken ala ez, baina, bereiek izan dira txapeldunak eta horrek balio du. Bai, eta horrek uste ditugu hemen barrutik, Mundakako mutilak ez da lertuta etzan da hori nekor jarraitzen dute helmuga parean. Berri hor helmugan, euneneko gutxi gaitik, bereik izan dira txapeldunak. Eta beraientzako beraz txapela.
Ondoren neskak izango ditugu Arraunian, infanti baina. Hor ditugu denborak, Deustoren denbora, 4:44:22, Izuntza 4:44:24, 20 izan da aldea. Eta argi, zeren da neskei, segidan emango zaie Federazio Trofeoko irtera, lehenengo txapelduna badugu, Deusto, guazen, bigarren mailari ekitera, guain Federazio Trofeo izanen da, 4 untzi, neskak infantilak izanen ditugu, lehen kaletik Santurtzi, bigarren kaletik Kaiku, Eta aizea gora, Bai, Tolosaldea, 3. kale hortatik, eta San Pedro 4. kale hortatik. Hala da, pixkanaka aizea gora, eta haukek ez dira neskak, oigin mutikoak dira, eta guazen Federazio Trofeo hori hasiera ematea, momentu batetik bestera. 4 untzia lerrokatzen hasia dira, eta hasiera honi prestatzen 4 untziak, eta ia esan dezakegun ditugula 4 batela, nesken 4 batela Federazio Trofea Infantil. Neskak hemen lurreko epailea eskuetan bere bandera txuria, guandikan ez du altxa, eta argi, zen da, hasiera mateko gutxi faltazea. Nik uste zertxo baita itxarongo dutela, pasatzen usteko aurreko txanda amaitu dutenak, irterea lerroan ez oztopo erik ez egiteko. Bai, aizea gora eta netzako temperatura pixka jitxin da, Ez dakit, aizea, baina banderak ikuste ditugu, ziau balizetako banderak nola baino osorik ikuste ditugun. Bai, eta gure paperak emuitzen hasia dira. Goizeko lehenengo ordu hontan paperaneko lase izan ditugu eta ja muitzen hasia dira. Banderak bezala, pixkanaka. Dirudienez ja ia untzi guztia pasa diela, eta hor da, bandera txuria lehorretik, argi, beraz, segidan izango dugu irtera. Bandera hasia da ere nesken Trofeo Federazio Txapelketa, 4 untzi, eta genien bezala Santurtzi lehenengo kale hortatikan endoana, bigarrentik Kaiku Tolosalde, 3. eta San Pedro 4. kaletikan segituan izan ditugu, eta balekoa handugu ja, lehen kale hortatikan doazen Santurtziko neskatuak, hau dia, Ainhoa Pedrosa, Izaro Armentia, Marta Tubilla, Carmen Martínez, eta Ugaitz Gilen hor dugu Lemazain lanetan lehen kale hortatikan. Bigarren kalean, Kaikuko neskak Arraunean ditugu, lehen postu horretan Rocionara González, Naia Merino, Naia Álvarez, Irati Guzman eta June Riobollo Lemazain lanetan Kaikuko untzian. 3. kaletikan Gipuzkoarrak Tolosaldeako untzia, Enara Mondarain, Elaia Lopiz, Zuara Etxeberria, Jaregia eta Uxue Errondosoro Lemazain lanetan, eta 4. kaletikan San Pedro, orduan doaz, hain zuen ere, Helen Etxebeste, Lucia Lain, Enara Barbarain, Malen Iza eta Aitana Briones. Hasieran hontan, ematen du, bai 3 eta 4, hor da zela, agian, hor da zela lehen postu horretan, 3 eta 4 garren kaletikan, bai Tolosaldea eta San Pedro, baina, hori ematen du. Gero ikusiko dugu? Bai, eta irteran oso indartxu, lehenengo kaletik Santurtziarrak baita ere, baina nik uste bi ertzetakok, bai Santurtzi lehenengo kaletik, eta gero 3 eta 4 garrenetik ere Tolosaldea eta San Pedro indartxu. Atzokoan Kaiku izan zen, 4 hauetatik denborarik onena, Kaikuko batela, eta, esan dezagun nahiko gertu dutela ja balitza, guain haizea alde dute, gero ikusiko dugu, bueltan, guain alde, baina gero bueltan kostatuko zaie. Eta segituan izango ditugu hor balizetan 4 untziak 3. kale hortatikan Tolosaldea ematen du aurretikan doala, Ziaboga matear segituan, hor doa, eta gogoratu ezagun, Santurtzi bat, 2 Kaiku, 3 Tolosaldea, 4 San Pedro. Tolosaldea, ja, San Pedro, ja, baita ere Santurtzi, ja, eta Kaiku 4. postu horretan.
lau hauek jada ziaboga eman dute, eta ez dakit zer ikusi dituzun ziaboga horretan, haizeak oain eragina pixkat izango zuen, hola ez, pixka pasata, ez? Bai, bueno, kontuan izan da, haizeak kanporantz botako zituela, nahiko ondo moldatu dira, eta aurreko txandatik onerako aldaketa izan dela jakin da, nahiko ondo moldatu dira. Eta, bueno, naiz eta Tolosaldea San Pedro zertxo baita aurreratuta, hiru laguntziak elkarren gandik nahiko gertu. Eta orain bai ematen du, San Pedro eta Tolosaldeak alde egin du dietela gainontzekoei, Bai, 28 Tolosaldea hartu dionen denbora, 29 San Pedrori, 31 Santurtziri eta 32 hartu diogunen denbora Kaikuri. Kaiku laugarrenen postu horretan, eta ezakite guain San Pedro ere pixkateko nuntze egin du, eta laugarren kale hortatikan babes pixkat euki dezake laugarren kale horrek, ez du maten. Denak nahiko kale guzti berdintzu dira, eta horra arazori... Banderak antzeko daude danak astinduta, ez da ikusten bat astindu gabe eta bestea gehiago, Baina, luze arraunean, ikusi dugu mutileren txandan esaterako, azken luze erdia arraunketa ere moztuta, eta maila hau eta indarra garrantzia esaten du, eta neskakin ikusita ikusten da, arraunean luzeago, ezta? Eta ikusten da, haizearen eragina. Haizearen orain ikusten da, orain beste haize bolara bat. Bai, zenta mutiletan suerte izan dut, haizerik gabeko estropa izan dira, bai Federazio Trofeoan eta baitare txapelketan, eta hemen haizea, pixkanaka gorutz egiten hasia da, eta kosta egiten zaie bukatzea, eta nahiko parekatu, lau ontziak esango nukenik, beraz, argi... Bai, eta Kaiku ere orain goraka asko gerturatu da, Pentsada zuen, laugarrena izan da ziabogan, eta asko gerturatu da, bigarren kale hortatik Kaikuko ontzia. Eta orain Kaiku oso ondo ikusten da, Santurtzi zertxoa eta atzera geratu dela ematen du, baina... San Pedro eta Kaikuren arteko lehia ematen du, bigarren eta laugarren kaleak, argi beraz, helmuga hortan. Eta Tolosaldea ere bai, Pixkanaka sartzen ari dara ere. Kaiku zertxo baita, ematen du. Kaiku bigarren, haze lan egin duen Kaikuk bigarren luzera hontan. Hor da Kaiku lehen postu horretan, bigarren Tolosaldea, hor dago Kaiku, Kaiku, Tolosaldea eta Santurtzi San Pedro. Zaki bat, Tolosaldea eta Santurtzin artean, agian Santurtziarrak lehen kale hortatik, baina irabazlea Federazio Trofeoetan Kaiku izan da, eta haze aldea ziabogatik. Bai. Haizearen kontra ondo moldatzen diala esango dugu. Eta denborari nabarmen, hogei. Bost hogei egin du lehenengoa, eta argi bigarren postu hortarako elmugatza nola izan dan, Santurtzita Tolosaldean artean, hor ikusten dugu Kaiku lehen postuan, bigarren ikusten Santurtzan dela. Bai. Kaiku, Santurtzi, Tolosaldea hori da, eta San Pedro laugarren postuan. Izugarria, zernolako luzera induten lehen eta bigarren kaletik, batez ere bigarren kale hortatik Kaiku azkena izan da ziabogan, eta zernolako indarra barruan buelta mateko eta lehena izateko. Bai, eta naiz eta atzetik izan ziagogan, gai izan dira buelta mateko, ezta? Ez dira atzean gelditu eta indartxu bueltan, eta haizearen kontra, arraunean oso fin. Oso fin, arraunean, bai, hoxe, untziak, lau untzi hauek eta lehia estua, lehia polita ikusi duguna Federazio Trofeo hontan, emakumezko infantil mailako trofeoan, eta esagun Kaikuko untzia, Rocionara González, Naia Merino, Naia Álvarez, Irati Guzmán, eta June Rio Bello barkatu, lehemazaina izan ditugula hor batel horren barruan. Beraz, Federazio Trofeari amaiera eman diogu, eta aurrena finala. Euskadiko txapelketa emakumezkoen infantil mailako txapelketa izango dugu. Hor ikusten dugu lehian hor ziaboga ematen, hasieran Tolosaldea eta San Pedro izan ditugu lehia hortan ziabogan. Ikus dezazue, Kaiku nuntze egoen ziabogan.
nabarmen atzetik, 5 segunduko aldea zegoen Ziabogan, eta azer nolako buelta eman dion saikapenari Kaikuko ontziak. Izugarria izan da, zer nolako ibilbideten. Hor ditugu, denbora Kaiku 5:20:88, Santutzi 5:21:66, 5:20:84 Tolosa aldea San Pedro, 5:23:48. Hoiek izan dira denborak Federazio Trofeo hontan. 5:20 egindako denbora, Kaikuna, aipatzekoa, aldea handia dagoela mutilak egindarekiko, baina egia esan estroparen guzti desberdin izan da, haizea dugu hain, nesken infantilen estropakin haizea atera zaigu, bare izan dugu haizerik gabe infantil mutilak, eta bain haizea hor dugu nabarmen, eta sorpresak egon daiteke, eta naiz eta Ziabogan lan bikaina egin, gero eman imartzaio, arraunari eman imartzaio. Bueno, ordoa txapelketako lau untziak prestatzen, gogoratu ezagun, lehen kaletikan izuntza dugula, bigarren kaletik Mundaka, hirugarren kaletik Ondarroa eta Mutriku laugarren kale hortatik. Argi, epaileak, hor laugarren kalekoa oraindik aterasiago dagoela esango nuke. Bai, atera zuen ba, epaileak hemen gertu bandera txuria, lehorreko epaileak, baina itxasoko epaileare horre presen dugu, baina lehenengo ea balekoa dugun kokatuta lau untziak. Ordoa, balekoa, hemen lehorretik, eta argi, astear bai da finala. Astear da finala, argi, bandera gora, Asia da finala, emakumezkoen infantil mailako finala, Asia da, lau, ontzia, bixi, ateradia, eta lan handia egiteko nahian, favorito nagusia agian Ondarroa izan daiteke, baina gauza bat paperak esaten duena, guain arte egindako lana, baina gaurko egunak kontatzen duena. Jebalekoa eta goazen alineazioekin, lehen kale hortatikan izuntza dugu, hor dugu, Ibai Ekiaga, Naro Amadariaga, Ane Ibai Barriaga, Lai Artetxe eta Iraia Lejardi lemazain lanetan. Bigarren kaletikan Mundakako ontzian hor ditugun neskak, Maria Aramburu, Alaia Olazar, Naiara Dueñas, Laia Lezaola eta Katxalin Aramburu. Ondarruko hirugarren kale hortan Ondarruko neskatuak ditugu, Junen Burgaina, Naia Artola, Aiora Aulestiarte, Arane González eta Nora Eizagirre lemazain lanetan, eta laugarren kaletik Gipuzkoarra, Mutrikuarrak Gipuzkoako txapeldun dianak, Aizea Arrieta, Irene Alvarez, Iraia Ituarte, Garazi Flores eta Maren Agirrezabalaga lemazain lanetan. Estu ikusten ditugu untziak eta leia maten du horre bai Mundaka, baitaren Ondarroa ere bai. Ondarroa bertan dago eta baitare izuntza pixkatatzeratua gelditzen da maten du, baina eta Mutriko ere leian dugu. Nola ikusi duzu? Bai, oso indartxo atera diala lau ontziak, gogorarazi baita ere, Mutriku izan zala Gipuzkoko txapelduna eta Ondarroa Bizkaiko txapelduna. Eta, nik oso lehiatua ikustet momentu hontan, lau tripulazioak ere nor baino nor, Ziabogatik ateratzeakon, gakua horre hongo da eta haizearen kontra, nola aguantatzen duten. Bai, hala da, lehen kale hortatik izuntza pixkatatzean gelditu da, eta hor ditugu Ziabogan laster, beste hiru untziak, hirugarren kaletikan Ondarroa aurretikan ematen doala, Mundaka oso gertu, argi, Mundaka eta Ondarroa, hor da, biak sartu, Mundaka sartu da. Zertxo Aizabal, haizeak bota du. Ja Mundaka, ja Ondarroa, hor doa Mutriku, eta lehen kale hontatikan izuntza, beraz, lauak hor Ziaboga eman dute, eta lehia estua, Mundaka eta Ondarroan artean haizea pixkate ez du lagundu, haizeak? Ez, nik uste Mundakai, haizeak asko zabaldu dula haizearen eraginez, eta hala ere, Ondarroak estuago eman arren, irtera ona egin dute biek, Mundakak hor segundutxo bat edo galdu dula esango nuke, baina ateratzeako momentun, ikuste zean, Ondarru eta Mundaka oso indartxu. Eta atzetik, Mutriku eta izuntza.
Bueno, gure denborak behintzak hau izan dira, mundaka beretzi, 2:08 ondarroa, segundu bateko aldea, ez zen hainbesteko egin izango, eta 2:26, bai izuntza eta mutrikoen artean, mutriko pixkat aurretikan. Bueno, guain azkeneko ibilbidean daude, azkeneko luzeran, lau batelak, eta guain indarra, nekea, horre arazoak bainen dituzte, eta horre ikusten dugun bezala, kosta egiten da bateloi mugitzea. Ba, ja nekeare etortzen da, eta, bueno, haizearen kontra, zertxo bait, bueno, igual lasaitu du, baina haizea gero eta gero gorantz doa. Eta hor buruz buruko bat, nik uste, bai, mundaka eta ondarru eta mundaka, ondarru agian zertxo bait aurretik, baina mutriku eta izuntza ere ez dira, mutriku ere gerturatzen, orain ikusten nahi naizen bezala. Baina aurrean ditugunak hor ondarrutarrak eta favorito nagusia beraie dira, baina hori uretan baleakoa izan behar du eta mundakarrak bertan daude, oso gertu, argi zen da guain ere emozio izango dugu Euskadiko txapeketan. Trabo egin du hor arraunlari batek, baina bueno, bere ala hartu du. Bai, haizearekin, kosta eta nekea, Hau ere zer, Bizkaira joango zaigu? Bai, hau Bizkaira doa, nabarmen, zeren da leia ondarru eta mundakaren artean ikusten dugula. Ondarru ematen du azkeneko txampa honetan eman datorrela. Eta mutriku ere sartu da, hor, bigarren posturako leia horretan. Bueno, hor da, bigarren posturako leia ematen duela, lehenengoa argi dago, ondarruntzat izango gala, ondarru azken txampan sartuta, hor ikusten ditugu ondarruko neskak, bigarren mundaka, mutriku, hor ikusiko, baina ondarruk. Ondarruk izango du, hor doa txapelketa, ondarru, mundaka bigarren, mundaka, mutriku irugarren, mutriku, eta izuntza izango dugu laugarren postuan lehen kale ontatikan, izuntza lehen kaleo 0 kaletikan sartu zaigu izuntza eta laugarren postuan. Beraz, ondarru izan da irabazlea, oraingoan ere, bigarren luzera izugarri egin dute bizkaitarrak, ondarrutarrak, hobesan da, Ziabogan bigarrenak izan dira, mundakarekiko segundu batera, eta haze bigarren luzea aitzea kontra zutela, babesi gabekoa, eta indar askoko batela hori. Bai, Ziabogan zertxo aitatzetik izan arren, paren edo aurretik atera dira ondarrutarrak, eta horrei eutxi indi, eta azkenen, denbora ofizialak ez ditugun arren, 3 segunduko alde atera die mundakai, eta, gusto ikusti ditugu hor neskak. Normal gustoa, eta horren ikusi da beraien lana zein izan dan, eta nola ibili dian hain zuzen ere lanean ondarrutarrak hor ikusten ditugu, negarrez ere hor lemazaina, ez dakit zer... Ondarruk egia esan, urtero, ez da gazte jende pilo bat erabili ez, gaizki esanet, jende pilo bat entrenatzen du, arraunea erakutsiz, eta ikusten da hortze posa duten, ez da neska gazte hauek. Nora izagirre, betxu, negarrez, zeren da, garo, txapeketa nora irabazi duten, zeronako lana egin duten, eta ikusia Ziabogan atzetikan zijoaztela, segundu atzetikan, ze azkeneko luzea induten, bigarren luzea izugarria, eta nora ezagirren irudi hori oso politia izan da, bere malkok eta guztekin. Bai, ikuste du azkenen, pozoak nola eragiten duen, eta dana ondo ateatzen zaizunen, da entrenatzen zunen, eta... Hor dago, eizuntza deskalifikatu izan da, pentsatez 0 kaletikan sartu alako, 5-0 ondarroak, 5-0 mundakak, eta 5-10 mutrikuk egindako denbora. Genio 0 kaletikan sartua, hasieratik esan dugu, bakoitza bere kaletikan sartuak zela, eta izuntza deskalifikatu izan da. Ondarrutarren neskatua txapeldunak hor ditugu sartzen, hauxek izan dira. June Burgaina, Naia Artola, Aiora Aulestiarte, Arane González eta negarrez, haze irudi polita, Nora Izagirre Lemazaina. Hau ese beraz, bitxapeldeketa jada jokatu dira, nesketan, emakumezko nesketan irabazlea ondarroa, mutiletan berriz
Deusto izan dugu irabazlea. Atxeden txiki bat hartuko du, eta ondoren kadeten bila izanen gara. Yo el año que viene veo regatas con mi primo, así de claro. Vale, voy, tengo que picar, un momento. Después, ¿qué? ¿Esta es la mejor ida? Atxeden txiki hau hartu ondoren, goazen guain kadeten mailako txapelketara. Lehenengo gizonezkoak, federazio trofea izango dugu, eta ja lerrokatuta hor ditugu lau untziak lehen kaletika San Pedro, bigarren kaletik Izuntza, hirugarren kaletik Kaiku eta laugarren kaletik Zumaia. Horren ditugu beraz lau untziak, eta lerrokatuta 1500 metroko lana izango dute, Ziabogaetatik irtetzen dira, eta bi Ziaboga eta 3 luze egin behar dituzte kadetiak, bai gizonezkoak eta baita ere emakumezkoak. Bueno, argi, hor kokatzen hasia dira, eta orain itxasoko bi epaile ditugu, bandera txuria prest, argi, aster baino, ja! Hasia da kadeten mailako txapelketa eta federazio trofeoa, genion bezala, eta hor ditugu San Pedrotarrak lehen kale hortatik, puskatu nahian, baina nahiko berdintzu. Une batetik hor ditugu, 20 segundu, balekoa San Pedroko ontzian Ekaitz Rodríguez, Beñat Maio, Urko Iturrioz, Markel Atxaga eta Daniel Fidalgo Lemazain lanetan, bigarren kaletik endoan Isuntzako taldea, Lekeitoko taldea, Mikel Antekera, Aitor Akarregi, Gaizka Perez, Odei Uriarte eta Lemazain lanetan Aratz Txopitea, eta hirugarren kaletik Kaiku, Erland González, Unai Prado, Markel González, Eneko González eta Aimar Castejon Lemazain lanetan, eta laugarren kaletikan Zumaiarrak hor ditugu, Xavier Larrañaga, Aner Elortza, Jon Zabala, Adur Ekaina eta Intza Salegi, hor Lemazain lanetan infantila da, horregatik txalekoakin ikusten dugu Zumaiko Lemazaina. Eta hasiera guain haizea kontra izango dute, hau entzan suerte txarra, Biluze kontra, haizean kontra. Bai, barealdi bat indu haizeak, baina berriro gora etorri da, eta horri irteran ikusi deu. Eta hoi ja hasi, eta ja berehala Ziaboga, Bai. Eta hor, laugarren kaletik Zumaia ondo ikusten nahi naiz. Eta, pixkat aurratuta ematen du, San Pedro ere lehen kale hortatik ere hor borroka horretan, pixkat mainaz asko, bertan daude, eta erdiko kaleko Izuntza, bigarren kaletik, eta Kaiku, hain zuen ere, hirugarren kale hortatik. Beraz, horren ditugu, jada, segidan, hor Ziaboga ematera, eta lehen kalea eta laugarren kaleak, hor doaz. San Pedro eta Zumaia. Bi gipuzkoarrak, hor, lehenengo Ziabogonetan. Sartzen, San Pedro Zumaia ere be, hor da San Pedro, ja Zumaia, ja Izuntza, eta hor da ere Kaiku ere, bere hirugarren kale hortatikan, irteran sendo indartzu. Hor ikusten dugu San Pedro, Ziaboga, nora ikusi dituzu Itziar? San Pedro zertxo bai zabaldu da, baina askoz biziago atera da Zumaia baino, eta Kaikuna agian zabalena benetan. Baina San Pedroren irtera Ziabogatikan bisia iruditu zait Zumaiaren alde, naiz eta parean sartu. Eta hoxe, segundu baten aldea, San Pedrok 2:19, Zumaiak 2:20. Buruz buru, bigarrengo luze honetan puskatzen den estropada edo
Eta bai, Kaikuia ikuste dugu pixkat atzera gelditu da. Bai, 2:22 isuntzari hartu diogun denbora, eta Kaikuri 2:27. Guain aldeko haizea izango dute, eta hor jarraitzen dute, bere leia hortan bi batel hauek, bi batel gipuzkoarrak lehen kale eta laugarren kaletik hor, bere leia hortan, ziar. Bai, bi ertzetan, askotan, batzui gehiago gustatzen zaie, ez da, aurkari zuzena aldamenean izatea, eta bestetan, beste puntan egotia, beste ertzean, lasaiago, edo, baina, hain ikuste dugu, San Pedro eta Zumaia, ordua zela, izuntza gerturatu nahian, eta Kaiku, ja, desente atzeratuta txanda honetan. Hala da, atzokoan ere 5. eta 6. intzuten San Pedro eta Zumaiak atzokoan, eta gaurkoan, hor da, lehi estu horretan, gaina segundu bateko aldea izan zen, atzoko saikatze estropada horretan, eta gaurkoan argita nabarmen ikusten ari gara, biek bateratsu doazela kale bi ertzak, lehen kalea eta laugarren kale hortan. Eta zeago garen bila, da honeako, eta orain ere buruz buruko izango da bi kale hauen artean. Eta zeago argi, haizea alde, eta hor, zenako lan egiten dute, San Pedro sartzen. Hor da San Pedro, Zumaia ere bai, San Pedro sartu da, San Pedro, ja Zumaia, hor da izuntza ja, eta Kaikuko ontzia sartzen aria da, eta sartu ere bai, Kaiku sartu ere bai, eta hartu ditugun San Pedrok eta Zumaia hartan 2 segunduko aldea, 2 segundu aldea ziaboga honetan 4:45. Beraz, aldeko izan duen San Pedro eman dio. Bai, lehen segundutxo bat, orain bi, pixkanaka hor aurre hartuz, eta ikusi da haizeakin ere, ziaboga hauek saitasun gehiagorekin, baina, txukun ikusi ditut denak, Nahi gehien gustatu zaidana izuntzak eman duen izan da. Bai, estuxiagoa beste egiena baino. San Pedrorena zabalagoa izanaren bixia izan da. Eta horren askotan, estua bai, baina asko gelditze bada, geho berriz arrankatu behar. Bai, gainak ondutan hartuta haitzeak kontrak azula eta gelditzen baliza, azteko arazo gehiago izan. Bixitasun horiek hartzeko. Eta orain Zumaia, ikusten dut hor 20 bat edo joa izango da, eta asko gerturatu da San Pedroren gana. Hala da, asko gerturatu, eta, 2 segunduko aldea zegoen besteik ez, nahiz eta bateletan 2 segundo alde nabarmena izanen da, baina guain ikusia ze kontrako dutela haizea, horrek ere, bere eragina izan dezake bakoitza dituen indarretan. Bai, eta ikusi dugu baita ere aurreko txandetan, azken metrotan nola ontzi batzuk besteak pasatzen zituzten, eta hori ikuste dugu San Pedro ja erritmoa bizitu du, eta izuntzak ere nahi du horra eri da saiatzen, eta Zumaia berriz oraintxe hasi da erritmoa igotzen, eta bi gipuzkoarren artean nola amaitzen den txanda hau. Bi gipuzkoarrak horren ditugu, federazio trofeontan, kadete mailako federazio trofeontan, bi ertzak, eta bi ertzak izango dira lehenenga, eta bigarrena, eta oida matea, batez ez Zumaiarra. Hor ikusten dugu Zumaiarra ere beste aldera begira non dauden San Pedrokoak ikusiz. Zeharka begira. Argi, azkeneko txampan sartua gaude, eta leia estua. Ian hor. San Pedro, Zumaia, San Pedro, ja Zumaia. Ondoren sartuko dena izuntza izango dugu. Ordoa izuntza, argi, ja izuntza. Eta atzean laugarren postuan Kaiku sartuko zaigu. Hau ikusiaz laugarren postuan, zertxo baitu nekeak ere, bere eragin izango du. Arra honean hor kostata, baina bere lan egiten txukun ere bai, Kaikutarrak. Hor dago, sextako entzia sartu da, beraz amaitu zaigu federazio trofeoa, eta beste leia estua, behitu nola dauden Zumaiarra jota, lertuta bigarren izan da. San Pedrokoak ere lehen postu horretan
segundu bateko aldea izango zen, gutxi gora bera, bata bestetak kontutan hartu dit. Sanperotarrak, orain ditugun lehen kale hortatik, Ekaiz Rodríguez, Beñat Mayo, Urko Iturrioz, Markel Atxaga eta Daniel Fidalgo lemazaina. Sanperotarrak txapelduna, Federazio Trofeoko txapeldunak izan ditugu. Bai, azkenean 1002 diferentzia atera dio San Pedro Zumaiari errepikapenean ikusi dugun bezala, eta bain jarraian finala. Bai, jarraian finala, hor ikusten dugu hasiera nahiko, bortitza, indartsua, Zumaiarrak laugarren kale hortatikan, eta Sanperotarrak bai, naiz eta lehenengo ziabogatik aurreneko postuan izan dira, segundu bateko aldea lehenengo ziabogan, 2 segunduko aldea hor izan dute bigarren ziabogan, eta bukaeran, guain izango dugu denbora ofiziala, eta hori, segundu bateko aldea izan da. Segundu bat baino gutxio, 7:12:26, 7:13:06, Sanpero eta Zumaian arteko denbora, 7:23 zuntzak, eta 7:41 Kaikuk egin duen denbora, segundu bat baino gutxio, eman, eske bukaera izugarri izan da Zumaiarna, eta nola utzi dion Sanpero lehen kale hortatik. Pentsatzu, ertze bat abestea, hori nola kontratu egiten? Bueno, helmugara iritsi arte etzea kontuatzen, ze zuzen daola iruditzen zaizu, baina arraunen zuazenen beti esaten izan du dugu, kaleak okerra daude, okerrak ez da, perspektiba kontu ere bai, eta zuri iruditzen zaizu igual aurretik zuazela eta helmuga iristeak ez dela izaten, baina, nik uste ja helmuga iritsianen kontuatu diala zeintzi joan aurretik da zeinez. Halaxe da, guai finala! Finala dugu segidan jokatuko ondena, neska emakumezkoen finala. Pixkanaka hor kokatzen hasiak izango dira 4 untziak, hor ikusten dugun bezala. Lehen kalertik, imaginetik hemen lehen kale hortan dugu Arkote, Santurtze bigarren kalean, Deustu hirugarren kalean, eta Pasai Donibane Kostape laugarren kalean. Beraz, nahiko ez du ikus dezakegu izan daiteke gaurko final hau. Santurtzi eta Pasai Donibane atzokoan denborarik onenak egin zituzten, sailkapena estropadan, eta, printzipioz, beraiek favoritotzat jo ditzazkegu. 4 untziak kokatzen hasia dira, 3. kale hortik Deustuko, goendikan lemazaina ezakite estatxa hartu gabe duen, hori ematen du, beste 3 lemazainak estatxa hartuta, eta ordoa Deustukoa pixkanaka estatxa. Adi, bandera txuria, adi, ja! Hasia da txapelketa! Hasia da gizonezkoen kadete mailako txapelketa! Orden ditugu 4 batelak emanda, haze hasiera itziar. Bai, hemen ja indartxu ikusten da, Euskadiko txapeldun tituloaren bila, Tituloaren bila izuzen ere, Euskadiko mailako txapelketanen bila, balekoa da, beraz txapelketa, lehen kalean genionen bezala Arkoteko arraunlariak ditugu, eta barruan Beñat Artza, Teo Sanz de Galdeano, Alexander Kuznetsov, Aingeru Crespo eta Ander Bilbao lemazain lanetan. Bigarren kalean Santurtzi hor ditugu, Santurtziarrak atzoko denborarik onena Iraitzen Rodríguez, Adiran Iribarren, Aner Landa, Iskander Gaztañaga eta Alex García lemazain lanetan. Deusto, 3. kalean, hor ditugu Garronian, Oier Garrido, Lucas Arrabal, Lantz Peso, Eder Baraiarra eta Xavier Ribas lemazain lanetan, eta Pasai Donibane etxeko taldea, hor Markel Salaberria, Zuaitz Agudo, Hugo Ogallar, Oier Etxegoien eta Anertz Gereño lemazain lanetan. Hor ditugu San Juan darrak etxekoa, hor eta entzuten duzuen bezala. Argi dago, nori animatzen aidian, etxeko Pasai Donibaneko untzi hori 4. kale hortatik ematen du 2. kale hortik Santurtziarrak gogor eta bisi atera diala.
Bai, bueno, pasaitarrak etxean jokatzen ari dira, hemen entrenatzen dute, ere ezagutzen dute, etxekoak ere hemen izango dituzte, baina, bueno, hemen ere talde gipuzkoar bakarra, ikusten dugu, Bizkaian aurten, bateletan, oso maila handia ematen ari dira, eta haze finala, Laura Kordatoz. Bai, nahiko bateratxu eta ematen du bi eta lau kalek aurretikan etor diteztela, baina segidan izango ditugu Ziaboako maniobra hori, eta denborak ere, lehen Ziaboga honetan, hor da Santurtzi, bigarren kale hortatik, gogor, bixi, bater bateko agian aldea, Santurtzi hasia da, baitare lehen kale honetatik ere Arkote, ja, Santurtzi, ja, Arkotan, ja, pasei deun baina, eta ja, Deusto, noaino junda, Deusto, noaino juntzeizue, bater hori borrokazikoa zato zen, pasei doni banekin, baina lekuta juntzaie, batela Deustokoei, eta bixi, lehen eta bigarren kale hortan, Santurtzi, eta Arkote. Bai, Arkote eta Santurtzi eta Arkote, eta Ziabogatik irteeran ere, oso harinatera dira, Deusto aldiz, zertxo bai zabaldu da, eta atzera geratu da, eta Pasaia, San Juan ere, ondo, baino lehen eta bigarren kaleti doazen Arkote eta Santurtzi oso ondo. Hor ikusten ditugu irudiak ere bai. Orain Santurtzi ematen du, baina lehen Arkote momentu batean, ea nork aguantatzen duen, edo nork apurtzen duen estropa. Hori da, segundu bateko aldeak genioen Ziabogan izan dela, Santurtzien alde, 2:8, 2:9 egindako denbora Arkotek, 2:21 Pasai Donibane eta 2:23 Deustuk egin duen denbora, eta Santurtziarrak ematen du, guain haize aldea dutela, gogor jotzen hasia diala. Bai, burua aurretik ikusiko zuten, eta ea bigarren luze honetan, diferentzia horiek mantentzeko helburuarekin, baina hor ikuste ditugu txukun, boskotea, patroi da guzti, baina Arkote ere ez dabil urruti, eta hemen San Juan darrak, laugarren kale hortatikan, oso urruti gelditu nahi ezen. Hori da, hori ematen du, baina gogor dabiltza, bai bigarren kale hortatik Santurtzi eta lehen kale hortatik Arkote, bixi, Santurtzi, bigarren kale hortik, eta, Ziabogatik nahiko gertu izanengo ditugu, jada, lau ontziak eta Santurtziarrak hain zuzen ere, nik uste dominatzen hasia diala, eta, Bai, aurretik, Santurtziarrak. Bigarren ordoa, maniobra hastear, ordoa Santurtzi, Arkote bigarrena lehen kale horte, ja, Arkote, San Juan, laugarren kalete, ja, San Juan, eta hirugarren kale hortatikan ere ikusi duguna maniobra egiten Deusto. Jurintzaio Deustori ere hain zen ere Ziaboga hori, eta irtera nahiko fin gogor, eta aldea nabarmen 3 segunduko aldea Santurtzi eta Arkoteren artean 4:22, 4:15 egindako denbora, eta aldea nahiko nabarmen 3 segunduko aldea bateletan desente da, Bai, eta orain ja ikusi dugu Ziabogatik atera denen, Santurtzi aurrea ondo erakutsi dula, eta hor datosti, eta irudian ikusten den bezala, oraindik arraunketa galdu gabe datoz, eta indartxu ikusten dira. Besteek ez dute etxiko, hor ikuste ditugu txapelketaren bila. Txapelketaren bila, sendo Santurtzi, haizea guain kontra dutela, eman eta dominatzen txanda hau, eta kadete mailako txapelketa Santurtziarrak. Genionen bezala 3 segunduko aldea, Santurtzi eta Arkoteren artean, 4:22, 4:15, Pasai Donibanek egin duen denbora, eta Deustok 4:44. Lemazaina hor, eman eta bizi, oia gozatzea, hasia da. Taldekideak animatzen, atzera begiratzen du, besteak urrutixago ikusten ditu, baina, oraindik ez dago amaituta, baina bai ikusten da, aurretik ikusten duela behaien burua, eta horrek emateizun bisitasuna eta indarra. Hoi da, indarra ematea Alex Gartzia, lemazaina ematen nahi dana,
indarra eta dena, emateo beha arraunian dagoela, behitu na. Baina, behiratu dehatzea iteu, hor ja atzea behiratze bazu aurkariak ikusteko horrek emate izu indarra. Eta arraunlariak hor, gozatzen azken txampa honetan. Azken txampan sartuak dira lau ontziak eta santurtziarrak aurretik ikusten ditugu hauman da animatu eta hor dabil ikusi azkeneko une arte eman ezazuen mutilak santurtziarrak sartzen adi bukatzea dute beraien lana eta txapela santurtzia. Ja, Santurtzi, Arkote bigarrena izanen da lehen kalde ontatika, ja, Arkote, San Juan, etxeko taldea hirugarren postuan, San Juan darra, ja, eta azkeneko postuan, ja, Deusto, laugarren postu hortan. Beraz hor ditugu txapeldunak eta bere lemazaina den Alex García nola ez ba, besarka da denei eta batera hartzen bali madu hori ere besarka emango batela ere. Ba, ikusten da, patroia berak ere disfrutatu indula, ez da azken luze hortan taldekideak animatzeko, eta bueno, arraularia gustora, baina patroia ere bai, taldekideak hor banomanaka besarkatuz eta zorionak emanez. Bai, Iraitzen Rodríguez, Adiran Iribarren, Aner Landa, Iskander Gaztañaga eta lemazaina Alex García. Horren daude bai bosteko amanez Iraitz eta Adiran, bosteko amanez beraien artean. Eta, bueno, favoritotzat ematen genuen Santurtziko ontzia eta ala izan da, eta nola irabazi duen, Bai, Bizkaiko txapelketa ere irabazi zuen, eta orain, Euskadiko txapeldun. Euskadiko txapeldunan, beraz, jada hiru txapelketa jokatu, hor ditu denbora ofiziala, 7-0-0-2, 5 segunduko aldea Arkoteri, 14 San Juani, eta 17 segundu Deustori atea dizkionak Santurtziko ontziak. Euskadiko kadete mailako txapeldunak Santurtzikoak. Beraz, hor, nabarmen, naiz eta, estua leia izan duten lehenengo luzera hortan, segundu bateko aldea besteik etzegoen, gaitzere Santurtzi eta, besan da, Arkote horretik asartu da, lehenengo ziagogan. Lehenengo ziagogan Arkote ere hortza, baina, estropa aurrera joan dan bezala, ezin izan dio Santurtziren erritmoari eutxi. Hala da, ezin izan dio eutxi, eta beraz hori izan dute txapelketa, Santurtziarrak eta baitare, hor ikusten ditugu gerturatzen beste batel batzuk eta zorionak emanez Santurtzi arrei. Egia esan ere hor lemazaina aldatu dute, beraz Santurtziko lemazaina izango du, beste estropadan bat ondoren Santurtziarrak. Juvenilekin seguraski. Alaxe izango da, beraz Alex Garziarek gero ikusiko dugu berez, aldatute. Bueno, urreneko txanda, emakumezkoen kadete mailan izango dugu eta, federazio trofeoan lehen kaletik Zumaia izanen dugu, bigarren kaletik Tolosaldea, hirugarren kaletik Ibaika eta laugarren kale hortatikan Ondarroa. Eta, kadete mailako neskanetan Ibaikako untzian badugu albisteren bato. Bai, beraien entrenatzaileari animoak bidaltzeko aprobetxatuko deu taldea, tarte hau, badirudi eri etxean dagoela, eta beraz, animoak patxi irasun direntzat. Alaxe da, animoak berarentzat, guandikan minutu batzu falta dia txapelketari hasiera ematen du entzat, esan da, prestatzen hasia dia bai, prestatzen hasia dia launtziak, eta nik ez dakit, aizea gora duen, hotza ere gora egiten duen, neskuk, Bai, hemen freskura notatzen hasi garian, geldi gaudelako, Fresko baino gehiago, bai, eguzkiak zigu gotzen da, itzalean gai, eta... Eguzkitan goxo, baino guitzalen. Zu pluminflo eta guzti jantzitza zabe? Bai, esan eta izi ateratze bau itzaletan, hemen geldik fresko egingo zula, fresko baino gehiago, baino...
arraunlariak ikuste ditugu oraindik tirantetan daudela, beraz, hainbesteraino gotza ez dute izango hauek. Ez, izarri pixkatin dute, bota dute bai. Bueno, orduaz, pixkanaka kokatzen lau ontziak, kadete mailako lau ontziak, federazio trofeoa jokoan izanen dugu. Genionen bezala lehen kaletik Zumaiako, bigarren kaletik Tolosaldea, Ibaika hirugarren kaletik Ondarroa, laugarren kaletik. Eta haizea fuerte, Bai. Eta pentsazu, hasi zaitez haize honekin, Horrek uste ditugu, estatxa eutxita daude, baina, pixkanaka arraunlariak ere, haizaren kontra, ontzia mantenduz, bestela, konturatu gabe, atzeraka juten da ontzia, eta hor daude. Bai, Ibaikako... Epailea ere hor, 2 eta 3 kale tartean sartuta dago, ez dakit, zerbait esan nahi dien, edo... Ibaikako ontzia 3. kale hortik arazoen bat beste, estatxa hartzeko orduan ematen du dagoela arazoren bat. Naiz da epailea sartuta ikusten dugu. Eta, hasiera emateko. Zerbait esaten, ez dakit, advertentziaren bat, edo... Ez dakit. Zeo zer gertatzen nahi da hor, baina, badoaz, badoa ematen du oain lehenen kale ontatik Zumaiak ere naiz eta estatxa hartuta izan, duzatu barko pixkat, batel hori, baita ere bigarren kaletik doan Tolosaldea. Azkenean ikusirik, eman dute? Hasia da. Bai, ez dakit, agian katamaranak arazoren bat, eta horregatik. Hasia da. Pixkat despistauta harrapatu gaitu, eta, baina importantena hor lau batelak barruan ditugula. Adi 20 segundu hor ditugu eta lehen kale hortatik. Zumaiako ontzia dugu, Zumaiako batela, eta barruan doazen neskatuak, hau eseken dia Alaitze Uranga, Maria Bastida, Helen Ilazki Salegi, Helen Garagartza eta Lemazei lanetan Noa Manterola. Bigarren kaletik Tolosaldea, hor ditugu, Tolosaldeko neskak Lore Rincon Intza, Gorostiaga, Aritze Oiartzabal, Uxue Gastezi eta Magi Balerdi Lemazai lanetan. Ibaika 2 aldaketak ditu, 3. kale hortatikan Ibaikako batela, Ganixen Tarragona lehen hor dugu, baita Kif Obiagite, Intza Ayala, Iraia Blanco eta Edurne Martin Lemazain lanetan, eta 4. kaletik Ondarrutarrak 4. kale hortan, June Urreisti, Irati Aramburu, Izaro Oñederra, Naroa Badiola eta Izar Osa Lemazain lanetan. Beraz, lauak hor ditugu lanean eta pixkat ematen du lehen kale honetatik Zumaiak gelditu dela, beste 3 hor bere borroka horretan, baina hemen Ziabogan ikusiko ditugu, kostatuko zaie heltzea, haizea kontra bai dute, eta lana dituzte une honetan irtera nahiko, kostata launtziak. Azkenen, irtera, gu despistatuta harrapatu gaitu, baina beraiek oso ondo batera dira. Eta lehenengo luze hau, azken 2 minutu inguru pasatxo izaten dira, eta estropada hasi eta erritmo hartu bitarten, diferentziak ateatzea, zaila izaten da lehenengo luze honetan, eta hor ikuste dugu, zertxo bait aurreratuta agian, Ondarru eta Tolosaldea. Zumaia bai ikusten da atzera xeago, baina lehenengo Ziaboga honetan, haizea kontra dutela, Ziabogak nola ematen dituzten, eta netzako garrantzia izaten duna da, Ziabogatik ateratzea, eta ateratzeako hor aurkariak ikuste dituzu, eta... Ordua, Ondarru 4. kale hortatik lehenen postu hortan, nabarmen sartzearen dago Ondarru, Tolosaldea 2. postuan, Ibaika 3. eta 4. postuan Zumaia. Ondarru Ziaboga mandu, Ondarru, Tolosaldea itxitxi Bai, egarra. 3. kale Ibaika, Zumaia, lehen kale hortatik, eta irtera nolakoa izaten dan, eta nahiko Ziaboga politxa, Tolosaldeak emanen duena itxia, eta haize aldean duela horrek ere bere eragina izango du. Bai, itxia gelditu gabe, lehenengo palada hor izan da hor sendoa, eta gero ikusi da erritmo hartu dutela. Eta Ondarru hor, aurrea erakutsiz, magatzea erakutsiz besteei. 2 segunduko aldea, Ondarru eta Tolosaldean artean, Ziaboga hontan, Ondarrutarren alde,
baina irteran igual, segundutxo bat igual jan izan dio. Nik uste baietz. Orain aizean alde, kontra ez da erresa izaten aizean alde arraunitea, osea, aizean kontra baino alde ere batzutan askotan zailago. Ea nola moldatzean laukote hauek. Agian alde izatekotan aizea arraun egiteko ongi, baina gero ziaboga mateko orduan arazoak izan izazkezu? Bueno, patroiak eta arraunlariak jakinin behar dute, aizeak agian bota egingo zaitula eta zabaldu, eta hori kontrolatu inberri izaten da. Bueno, ikus ezagun nahin alde dutela, lehia horretan, 2 eta 4 kaleak hor argita nabarmen ikuste ditugu, ondarrutarrak beraien lana egiten, eta nahiko sendo 4. kale hortatik, ondarrutarrak. Gero, sentsazioke bai, askotan aizean kontra, badakizu aizean kontra aizeala, eta orduan basuk erresistentzia hori sentitu itezu, orduan indarran sentsazio handiagoa dezu. Aldiz alde zoazenean, erraxago zoaz eta erresistentzia hori bilatzea gehiago kostatzen da. Bueno, hori ematen du, erresistentzia gehiago kostatzen dela, baina hauek ez dakit, naiz eta alde izan, ez dira itxutu paladetan eta nahiko... Oso txukun ikusten dira gaina, hor ikustea bate-batean, pala uretan ondo tapatuz, luze-luze, eta beira, oraindik behintzat arraunketa mantenduz, eta, in behar dutena ondo ikasita. Hoi da, 2. ziaboga ematear, Neskatoa Federazio Trofeoko txapelketan dugun honetan, emakumezkoen kadete mailan, eta ondarrutarra ziaboga ematean. Hasia dia, argi ziabogarekin, ordoa guain pixka juntzaio, ondarru, aldea nabarmen, Tolosaldea sartzen, itxitxia, Tolosaldea, eta argi Zumaia, eta Ibaika, junintzaio pixka bater hori, Ibaikari 4. kaleo hortatik, eta ziaboga nahiko politiak egin dituztenak, ondarru eta Tolosaldean hartan 8 segundu. Argi eta garbi esan daiteke utzi dutela, ondarrutarrak Federazio Trofeoa beraientzako izanen dela, gauzak oso gaizki egin barko dute ondarrutarrek Federazio Trofeoa irabazteko alde honekin, nahiz eta aizea kontra izan, nabarmen ondarrutarrak. Bai, ondarrutarrak aurretik nahiko erraz dihoazti, eta berriro ere aipatu, Tolosaldearen ziaboga ere oso ona iruditu zaigula. Hor maili balerdi oso abila ikusi dugu. Egia oso abila, 2 ziaboga nahiko politiak egin ditu, itxitxiak eta onak egin dituzte bere batela. Bueno, 4. kale hortatik sendo, fin eta borrokagian 3. postuan izango ditugu. Naiz eta hor argi ikusten ditugu ondarrutarrak nabarmen lehen postu hortan, Tolosaldea nabarmen 2. postu hortan, eta atzeago lehia bizi-bizian ditugunak beste 2 untziak ditugu, bai Zumaia eta baitare Ibaika. Bueno, estropa lan erdia intuzte jada 3. luze hontan, gogoratu ezagun, 2 ziaboga 3 luze dituztela kadete mailan, bai gizonezkoak eta bai emakumezkoak, eta ondarrutarrak erritmoan mantentzen, arraunian ongi, eta palak ongi sartzen. Bai, txukun. Askotan, azken minutu honetan neka etortzen da gaina, eta arraunketa ere galdu iten da, alde batea behiraztezea, bestea, eta oraindik ikusten dugu, oso txukun nahi dela arraunen, eta luze, oraindik, orain arraunketa gora igotzen, azken 30 segundutxo hauetan, bai. Izugarri ondarrutarren aldea, 2. postuan doan Tolosaldearekiko, eta beraiek izango dira irabazleak. Jada azkeneko txampan sartuak ditugu ondarrutarrak, hor ikusten dituzuen bezala, bere lana bukatzear ditugu ondarrutarrak, atzean Tolosaldea 2. postuan, Zumaia 3. postuan ikusten dugu eta Ibaika. Argi, hor da ondarru sartzen, ondarru, amaitu du bere lana ondarruk, ordoa guain Tolosaldearen lana, argi Tolosaldean, Tolosaldea, Zumaia lehen kale hontatik 3. izanen da, Zumaia, eta 4. postuan
Ibaika, amaitzear beraren lana, ja Ibaika. Beraz, amaitu zaigu federazio trofeoa, eta txapelduna federazio trofeo hontan ondarrutarrak izango ditugu. Lehia astuago espero genuen, baina izugarri izan da bizkaitarrek egin duten lana. Bai, hasi eta txandaz txanda, diferentzia horiek handituz, eta arraunketa galdu gabe, arraunean txukun, eta hor ikuste ditugu, ez da Ibaikakoak, karteltxo bat, patxirentzat, animo mezuak, denen partez, eta beraien bakeinua, entrenatzaileari. Hori da, hasieran komentatu duguna. Lemazainak atera du horre karteltxui Edurne Martinek Lemazainak. Txapeldunak hor ditugu, ondarrutarrak eta hautsak izan dira, June Urreisti, Irati Aranburu, Izaro Oñederra, Naroa Badiola eta Izar Osa Lemazain lanetan ibiltzen ibilidana federazio trofeoko txapeldunak. Amaitu zaigu beraz federazio trofeoa, hasiera nola izan da, bixi atadia lau untziak, eta beraiek egin duten lana hasiera-hasieratik ondarrutarrak nagusi izan ditugu, eta bukara arte. Denborako argita garbi, 8 minututik jaitsi dira, ondarrutarra, 7:48 Tolosaldea 7:08, 10 segunduko aldea, bagenion alde nabarmena, 8:14, Zumaiak 8:22, Ibaikak egin duen denbora. 10 segunduko aldea. Askotxo bateletan. Eta nabarmen izan ditugu ondarrutarrak. Ondoren txapelketa. Txapelketa izango dugu, hor ikusten ditugu ziaboak emateko orduan nola juntzaio pixkate ondarruari, Tolosaldeak eta nola kosta izan zaion, Azkenek bigarren ziabogarretan nola kosta zaion ondarrutari normala, ez? Bai, berriro aizearen kontra berriro ritmo hori hartzea, baina, estropada ederra egin dute. Eta oraingo estropada nik uste estuago izango dela, ja finala izango da, eta elkarren gandikan hasiera batean behintzat ez dugu espero olako diferentziak egongo janikan. Eta final nork jokatuko duten, ia pixkanaka lau bateloiek gerturatzen hasi dira irtera puntu horretara, hor kanpoko balizetan izango da irteera, kadete mailan genionen bezala, biziaboga, iruluze, eta horregatik irtera kanpoko ziabogatan. Hor pixkanaka badoaz, lau batelak, lehen kale hortatik Kaiku, bigarren kaletik Pasain Donibane, hirugarren kaletik San Pedro, eta laugarren kaletik Hernani. Orain honetan Gipuzkoar gehiago Bizkaitarra baino finalean. Hala da. Kaiku Bizkaiko txapelduna eta San Juan Gipuzkoko txapelduna pixkako gorarazi. Aurreko astean nork irabazi zituen txapelketa. Atzoko denboa kontutan hartuta, San Juan lehenean izan zen, eta segundu bat eskasera San Pedro saikatu zen, Kaiku 7 segundura. Baina genion bezala, gauza saikatzea estropa bat, eta bestea argi. Lauak ia prest daudeta, ikusen dezagun, bandera txure ikusten dugun ala ez, eta lauak prest, Lemazainak guztiek ja estatxa hartuta. Hirugarren kale hortatik ematen du, arazoen batu San Pedro duela. Lehen hori ikusten genuen, eta segida emandu hasiera. Eta ordua estatxa hartu, eta ja da kokatuta. Ia bandera txurio ikusten den. Gainuntzeko ontziak prest. San Pedro ematen du ez da, arazoitula ez? Orain San Juan ere zertxo idatzeratu da. Orain nik uste, orain lerrokatuko diala. Lerrokatzen, beraz, lau batelak. Argi, bandera txuria. Argi, bandera txuria ikusi dugu. Bandera eskutan du. Hasia da txapelketa. Hasia da emakumezkoen kadete mailako txapelketa. 3 ontzi Gipuzkoar, Bizkaitar bakar bat, txapelketa hontan, eta segituan izango ditugu, balekoa izango den ala ez estropada.
Hogei segundu, jada balekoan dugu, eta goazen alineazioekin lehen kale hortan, Kaiku, hor ikusten ditugu sextako neskatuak, Nora Tejedo, Arrate Marzo, Mikel Agüero, Garazi Aboriz, eta Iradi Ruiz hor dugu lemazain lanetan. Bigarren kalean, Pasai Donibaneko neskak, Olaia Etxaide, Naia Kolmenar, Magi Olaskoaga, Eider Berazategi eta Anertzen Gereño lemazain lanetan. San Perrotarrak hirugarren kaletik, Izaro Fernandez, Amane Salaberria, Izar Perkaz, Maialen Lakuntza eta Irati Milete. Eta laugarren kaletik Hernaniko neskak, Katxalina Pezetxea, Maialen Iparragirre, Naia Aldazoro, Araitz Errazkin eta Olaia Burgera lemazain lanetan. Horren ditugu beraz lau batelak eta bisi nola ikusten duzu? Ba, lehenengo kaletik Kaiku indartxu atera da, Bai, eta bueno, denak, Laura datozti indartsu, baina Kaiku ibai iruditu zait, lehenengo luze honen lehen erdia, bestea baino indartsuago egin dula. Bueno, segidan ikusi ditugu Ziaboga hortan, horren Hernaniarrak laugarren kale hortatik ematen eta bere lemazaina dein Olaia Burgera aginduak emanez, bere aintzunere baterari. Eta, hirugarren kaletik ere San Pedro ematen du nahiko bizi datorrela, pixka gelditu dena ematen du, Pasai Donibane, Kostape, etxeko taldea ikusten dugu pixka atzeratuta, bigarren karrera hortatikan, eta lehia bizian San Pedro, Kaiku, San Pedro eta Kaiku ikusten ditugu, hor lehen postu hori eta Hernani ere oso gertu, baina oain ikusiko ditugu horre Ziaboga ematen, lau untzia Kaikutarrak, lehen kale hortatikan, ia bateko aldea, Kaikuritza. Indartxu Kaiku, azen honako irtere egin duen Kaiku. Hor da Kaiku, Ziaboga manen, Kaiku, San Pedro sartu da, San Pedro, San Juan, Hernani, atera dia, eta Hernani kosta, baina Kaikutarrak atera eta nola atera, eta bisi izugarria berain Ziaboga, gona? Bai, Ziaboga eman eta irteera, hor ja sartu diana baino diferentzi gehiokin atera dia. Eta, bi pasaitarrak ere elkarrengandik oso gertu, Oso gertu izan dira, hain zuen ere untziak eta, aldean nabarmen 3 segundutako aldea, horre ikusi duguna, ematen duenez, Kaiku eta San Pedro eta San Juanen artean nahiko berdintzurik ikusi bain ditugu pasaitarra, baina bizi lehen kale hontatik, guain eze alde Kaikutarrak haze irtera izan duten, atzokoan oso urrutik gelditu zian, baina gaurkoan eman Bizkaiko txapeldunak lan handia egiten ari direna, eta hor ikusten ditugu, nola doazen eharki arraunian, arraunak ongi sartuaz, horre zipizten nik ez dago, Ez, eta nik esango nuke diferentziak handitzen ari dala, eta aldiz, San Juan eta San Pedro elkarrengandik hor burrukan, zenek tartetxo bat aterako besteari, eta Kaikutarrak oso zestadokoak indartxu ikuste ditugu, Nik uste nahi duela aprobetxatu bigarren luze hau, Ziabogara aurretik iristeko, eta azken luzean gozatzeko, eta aldiz bi pasaitarrak hauek harrapatu nahian hor. Hala da, pasaitarrak pixkatatzean gehituena, baina Kaikutarrak irudian ikusten dezuen bezala, zestadoko untzia, aurretik dugu indartzu, sendo, arraunian eta indarrian lau neskatuak lemazaina eharki, eramanez bere batela, lehen kale hortatik. Eta lemazaina Iraide Ruiz, esperientzia duen neska edo emakumea, bai trainerutan ibilitakoa, eta senior mailakoa da, kasu honetan patroia. Hor da patroia, hor doa Ziaboga mane, Kaiku, 0-5, Kaiku, eta Pasai Donibane, San Pedro, pixka juntza Hernani, ere Hernani,
Ziaboga hortan, eta bueno, aldeako oso nabarmen genion bezala, aurreruntze joan dira hain zuen kaikutarrak, eta nahiko Ziaboga politxa eman dutena, Bai, ikusitugu, Ziaboga ona eman dutela, eta, ja, beraien burua aurretik ikusi dute, eta oain luze honetan, eusten duten eta gozatzen duten. Eta hemen San Juandarrak ikuste ditugu irudietan, etxean, hor bigarren postu horretan Ziabogan, eta... 6 segunduko aldea Ziabogan, 6 segundotako alde horrek esan nahi du, ia txapela sexta horan dijoala alde horrekin, 6 segundu bateretan askotxo dia, eta guain arte egin duten lana oso ona izan da, kaikutarrena, sextaoko taldeak eta Pasai Doniban etxeko taldeak bigarren postu hori eskuratu nahian dabil, San Pedrokin borroka horretan, zen da lehenengo postua, gauza oso gaizki egin barko dituzkete kaikutarrak, txapela, sexta hora ez eramateko. Bai, eta orain ja ikusten ari gara, gu gauden tokitik, Ziabogara ez helmugara iristen ari direla, eta lau ontziak hor datoz, baina kaiku aurretik, eta Piskale horrokatuta. Horre aiziaren kontra hor ikusten dian nola kostatzen zaien pala pasatzea. Naiz eta orain irudian ematen duen, San Juan zertxo bait gerturatu dela. Hala ere, kaiku dator aurretik, baina San Juanek, luze honetan, badirudi joaldiren bat emana duela zertxo bait gerturatzeko, kaikuren gana. 6 segundoko aldea zuen kaikuk bigarren Ziaboga horretan, eta alde horri eusten ari da, agian murriztu egin du alde hori San Juanek, baina lehen kale hontatikan kaikutarrak sendo ikusten ditugu, eta hirugarren postuan leian bai Hernani eta baita ere San Pedro, zenion bezala, San Juan badator. Bai, aiziaren kontra oso ondo, Bai, kriston argi San Juan darrak azel kaiku izango da, baina gertu, oso gertu. 6 segundu ez dira izango. Ez, askozaz gutxio, bater erdia horretikan kaiku, baina naze azkeneko luze egin duen San Juanek. Kaiku netza txapela. Argi, kaiku, ja San Juan, eta atzetikan San Pedro hirugarren postuan, ordoa San Pedro izteardan, ja San Pedro, eta Hernani, ja laugarren postu horretan. Aze txapela kaikurentzat, hor ikusten dituzue lemazaina den Iradite Ruiz, hor nola ez alaitasuna, zoriontzen bere batelea lemazaina, kaikutarrak azkeneko luzera egin duen San Juanek, eta barruan ere egongo dia pentsatzen zer egin dugu aurreko beste bi luzetan, eta nola bukatu duten San Juan darrak. Baina azkenan balio duna lehenengo postu horrek, eta kaikuk egin duen lana. Hor ditugu, lau arraunlariak eta lemazaina, Nora, Tejedo, Arrate, Marzo, Mikelen, Agüero, Garazi, Aboriz, eta Iraide Ruiz kaikuren lemazaina eta Euskadiko txapelduna. Izugarria, beraiek egin duten lana, zer nola puskatu duten, baina hirugarren luzea, San Juanena, haizea kontra. Bai, ez dira azken estrategiak ez, baina kaikuk egin du lehenengo luzea oso ona, diferentziak atera ditu, bigarrengoan mantendu eta onditu egin ditu, eta hirugarrenean sufritu egin du aldiz San Juanek, lehenengo eta bigarren luzeak hor mantendu da, eta hirugarrengoan, aldea murriztea lortu du. Denbora 3 segundu baino gutxio, 7:54 kaiku, 7:56, 06 San Juanek, San Pedro 8:06 8:06 Hernanik egin duena. Kaikurentzat izan da, kadete mailako txapelketa, nesken txapelketa, beraz, beste txapela, Bizkaia aldea jundana, 4 txapelketa jada jokatuta, eta urrengoak juvenilak izango ditugu. Guk etenaldi txiki bat egingo dugu, eta hemendikan paseitikan jarraituko dugu. Si tiene algún descanso, alguna historia. Yo cuando quiera,
aviséis que vamos a empezar. No, si no hay ni patrón, ni federación, ni... ¿Eh? ¿Suel? Luego, esta como es, un chupito de tequila. Ese te invito yo. Oye, yo he dicho a los que estamos aquí, no juntarnos muchos. Bueno, estamos entrando ya. Aurrera, bost aurrera, Bueno, juvenil mailako federazio trofeoari hasiera emango zaio, gizonezkoena, geldi, emate zuen hasi hartzeala, baina guaindikan arazoren bat izan du lehen kale hortatikan Kaikuko ontziak. Beraz, pixkanaka, prestatzen hasiko dira berriro. Lau ontzi haue lehenengo kaletikan Kaiku, bigarren kaletik Ibaika, Mundaka, hirugarren kaletik, eta Tolosaldea laugarren kaletik izango ditugula. Lauak lerrokatzen hasia dira. Gehien bat arazoren bat izan du lehen kale hortatik Kaikuk, eta jaga bere lehemazaina den Xiker Aboitz hartua du. Bandera txuria lehorretik, adi, aster bai da, juvenil mailako trofeo federazioa. Argi, ja! Arraunian hasia dira lau batelak, Kaiku lehen kaletik genion bezala, ea guain balekoa izaten dugun, arazo txikoa izan dute irtera horretan, eta 20 segundo pasa onderen, balekoa izango dugu bate trofeo federazio juvenil mailako hor dugu, 20 segunda pasadia, eta balekoa dugu jada estropada lehen kaletikan, Kaiku, Elierren de Martin, Bayu, Eizagirre, Josu Lastra, Gontzal Arizmendi eta Xiker Aboitiz, lemazain laretan, Ibaika bigarren kaletik dugularik, horretako taldea Ander Plata, Aitor Legorburu, Anxo Murua, Oier Gallastegi, Nerea Kurto, lemazain lanetan dugularik. Hirugarren kaletik Mundakako ontzia, Markel Rementeria, Alex Alkalde, Peio Lozano, Oier Gena eta Jon Iturrioz lemazain lanetan, eta Tolosaldeako batela, barruan doazenak, Iban Arrospide, Asier Isasti, Julen Izagirre, Jurgi Plazaola, eta Erik Herreras. Lau ontziaken beraz hor ditugu, eta ematen duenez, bigarren kale hortatik, Ibaika, indarrean atera dela eta dominatzen ematen duen doala juvenil mailako federazio trofeontako Ibaikako batela bigarren kale hortatikan indarrian atera dira, atzoko denbora kontutan hartuta, bueno, horre Kaiku eta Ibaikako lehia estu izan genuen, segundu bateko aldea, eta gutxi gaitik, bi hauek etzian txapelketako zaikatu. Ziaboga ematear ditugu, bigarren kale hortatik Ibaika, laugarren kaletik Tolosaldeare nabarmen, hor txartzen, Ibaika, hor da Tolosaldea, Kaiku, eta ere Mundakarentzat, denbora berdinean Mundaka eta Ibaikak, Kaiku eta Ibaikak egin dutena, lehen Ziaboga horretan, eta Ziaboga nahiko itxea eman dutena, eta jada atera dienak Ziaboga hortatikan la untziak Ibaika ziratikan, 2 segunduko aldea, Ibaika eta Tolosaldean artean, Ziaboga hau eman ondoren, eta bi hauek, puskatu nahian, estropa puskatu nahian, bigarren kaletikan eta logarren kaletikan doazen Ibaika eta Tolosaldea, atzean gelditu dianak pixkate Kaiku eta Mundakan ditugu juvenil mailako txapeketa federazio trofeoan goratu ezagu.
lau ziaboga eta 3 luze izango ditugula Itziar. Bai, baina eta horri baika sendo, naiz eta lau luze izan, bigarren luze honetan, ja diferentzi markatzen hasi dira. Diferentziak markatzen eta argi eta garbi aurretikan, bere horretako batela aurre hartu nahian, eta diferentzia hori markatzen hasia dana, ematen du lehen kale hortik Kaiku atzean gelditzen hastia dela, eta bigarren posturako bai Mundaka eta Tolosaldearen arteko lehia izan dezakegula, hori ematen du. Baina lehen postu horretan 2 segunduko aldea beste getzegoen, 2 segundu, ja aldea da, aiza kontra dute une honetan batelak, eta hori ere arazoak ere izango dituztea arraunean egiteko orduan. Txukun, 4 untziak, eta ziabogotara izteko nahiko gertu, bigarren kale horretatik Ibaika? Bai, arantzatxoa izango dute, ezta? Lehengo astean Gipuzkoako txapelketa irabazi eta gaur finaletik kanpo gelditu izanak, eta txanda hau irabazteak asko esan nahi du. Eta momentuz Ibaika, baino aldamenetik sartzen, hor Mundaka. Bai, alaxe eta bigarren kale hortatik Tolosaldea parezke ematen du pixka potien duela, 4. kale hortan, eta ordoa, Ibaika ziaboga matean. Ibaika ziaboga ematea doa, ja da hor hasia da, ja Ibaika, hor da Mundaka pixka jurin ja Mundaka, Tolosaldeara itxia, ja Tolosaldea, eta Kaiku ja, itxitxia, ziaboga manduen, itxitxia. Eman dute ja, ziaboga, Mundakari pixka jurin batela ziaboga mateko orduan, eta jurin dana ematen dunez Ibaika da Itziar. Bai, ziabogako irtera hortan, haizeak baliza gainera botatzen zaitun hortan, gainontzeko ekonde utzi duten bezala, Mundaka zertxo zabaldu da, eta hori nik aprobetxatu du, Ibaikak beste segundotxo bat edo beste sartzeko. Hala da, hori ematen du, bentsat alde hori pixkat handitu egin duela, eta beraien denbora Ibaika 4 eta 37 egin du denbora ziabogan Ibaika, ia 4 segunduko aldea zegoen Ibaika eta Mundakaren artean, eta gerturatu zaiona Mundakari ziabogai eman ondoren Tolosaldea. Ibaikak dugu Gipuzkoako txapelduna, hemen dago lehenengo postu hontan federazio trofeoan, gero urrengo txanda, Gipuzkoako, Euskadiko juveni mailako txapelketa izango dugu, eta 4 ontziak bizkaitarrak bertan izango ditugula Euskadiko juveni mailako gizonezkoen txapelketan. Ibaika argitan garbi utzi gauzak garbi utzi nahi ditu, Gipuzkoako txapelduna dela, eta arraunian gozo, ez dakit disfrutatzen, baina 3. luze honetan aldea ondituz. Bai, eta hor aurretik ikustezean, behintzat zure helburuk betetzen nahi dian asmotan, eta gozatzen nahi dian, ezakit momentu honetan igual pixkat janekia gainea etortzen, baina ez, oso ondo ikuste ditugu, eta ziaboga ikusi du nola segundutxo bat atera duen, eta hor ikuste du 4. kaletik berriz ere Tolosaldea eta Mundaka 3. Beraien artean buruz buruko hortan dabiltzala, baina Tolosaldea ere, fin. Argi Ibaika ziaboga matear da bai da, 3. ziaboga Ibaika pixka junintzaio batela, ja Ibaika, Tolosaldea eta Mundaka aldi berean bile, ja Tolosaldea, ja Mundaka, eta ja lehen kale hortatik doan Kaikuko ontzia, beraz, lehiastua bigarren da 3. posturako, lehenengo posturako argitan... Olatutxoak hor, haizearekin. Haize olatuak. Hor ikusi palkatxon bate, bai? Gero komentatuko dugu. Arraun txikia baita ere, zoak Mundakak ziaboga emateko. Bateletan aukera daukazu arraun txikia emateko, hori bai baldintza bakarra da, arraun txikia sartzen duzun bitartean ezin duzula arraunean jarraitu. Batzuk biak egiteko gai izaten zian, da, legea aldatu edo moldatu behar izan zuten, eta hori da, arraun txikia sartzen baduzu, ezin duzu arraunean jarraitu. Aldean agarmen, 4 segunduko aldea, izan ere Ibaika
eta Tolosa eta Mundakaren artean, Tolosaldea eta Mundaka bateratxu sartuta irten egin dira. Pixka juintzaile berri hori agian horre ziabogan Mundakari batela, baina hor Tolosaldeak itxitxia, estua egin du bere ziaboga, eta irteragian zertxo bait hobeagoa egin du Gipuzkoarrak leia hortan, bigarren da hirugarren posturako dagoen leia hortan. Lehenengoa argita nabarmen, hor, irudia dituzuen Ibaikaikoak. Bai, Ibaika ja bigarren ziagogantik ja nabarmen aurretik, eta bueno, aldiz, Tolosaldea ere orain azken luze honetan ondo ikusten dugu. Laugarren zean luzera hontan, haizea genion bezala kontra dutela. Nik uste infantil mailako nesketan haize atera da, eta berdin, ez gora, ez da berakun, nik uste haize berdin egiten duela. Bai, hori da, banderak behintzat norabide berdinan jarraitzen dute, eta astintzeko orduan berdin. Trapua zabal, bai, hori da. Astintzeko orduan, berdin. Ordua, Ibaika lehenengo postoan, eta argi Tolosaldea dena ematen ari bai da laugarren kale hortatik. Baina ez dio aukerarik emango Ibaikak Tolosaldeari sartzeko lehen postu hori. Eta Kaiko ere gerturatzen Mundakari, lehenengo kale hontatik-an. Bai, hala da, Bizkaitarren arteko leia hor hirugarren eta laugarren posturako, baina lehenengoa Ibaikarentzat izango da. Azkeneko txampan sartuak dira Ibaikako bat dela, sartua da, ordua Ibaika, Tolosaldea bigarrene postuan. Tolosaldea... Eta Kaiku azkenean, Kaiku, Mundaka. Azkeneko luzea induten Kaikutarrak, hirugarren postu eskuratzeko, baina lehenengoa hor, irudian dituzuenak, horeretakoak, errenderikoak, Ibaikako batela, hor lehenengo postuan, hor daude Ander Plata, Aitor Legorburu, Anxo Murua, Oier Gallastegi eta Nerea Kurto Lemazaina. Hor izan ditugu beraz, trofeo federazioko txapeldunak Ibaikako batela, genion bezala Gipuzkoako txapeldunak, lehenengak izan dira hemen, baina ondoren parte hartu behar duten Euskadiko txapeketan, lauak bizkaitarrak dira. Pentsazu, federazio trofeoa eta txapeketa kontutan hartuta, 8 ontzietatik, 6 bizkaitarrak, 2 gipuzkoarrak juvenil mailan. Mutil eta nesketan alderantziz. Bai. Bueno. Egia zan, juvenil maila, ikasketak, lagunak, urteak izaten dira talde asko direla, beste batzutan gutxi, eta urten ikusi da Bizkaian adibidez mutiletan maila altuagoa dagoela, eta emakumezkoetan Gipuzkoan. Baina hor dugu, Ibaikarragoak irabazleak 9:11 indako denbora, 4 segundu gehiago Tolosaldea, 9:15, 18 segundu gehiago Kaikuk eta 8 segundu gehiago Mundaka. Guazen guain txapelketarekin, 4 ontziak prestatzen hasiak bai dia. Lehenengo kaletik prestatzen eta sartzen hasia den batela, segituan ikusiko ditugu, txapeketako parte hartu baruten 4 batela, prestatzen hasia dia. Hemen lehorreko epaila ere bere bandera txuriakin hemen dago, eskutan, guendikan ez du astindu. Eta pixkanaka hor lerrokatzen ikusten ditugu, lehen kaletia kokatuta Zierbena, Izuntza bigarren kaletik, Santurtzi hirugarren kaletik, eta laugarren kaletik Ondarroa. Lauak jada lerrokatuta ikusten ditugu, estatxak hartuta, Lemazainen guztiak estatxa hartuta, argi, bandera txuria lehorretik, argi, uretako epaileak ere bandera eskutan duelarik, banderari gora, hasia da! Euskadi mailako juvenil gizonezkoen txapelketa. 4 ontziak bera aukerak dituzte txapelketa irabazteko. Hor genionen bezala, bigarren kale hortatikan Izuntza palkarekin,
palka, ura zipristinak egiteko beharran aizearekiko, aerodinamika gehiago esango nuke. Hori da, zuzen, Zierbenana ere, bai, bai, Zierbenako alineazioekin guazen, Ariz Fernandez, Aiur Etxaniz, Mikel Marcos, Andonik Zela eta Gartzen Balsenera lemazain lanetan, genion palka hori duen izuntzako batela, Aimar Aizpurua, Josef Cortez, Jon Rubio, Jaio Agirre eta Aner Telleria lemazain lanetan, Santurtzi, bere hirugarren kaletikan Erlantz Fernandez, Beñat Handikoetxea, Eleder Sánchez, Mikel Mira eta Alex García, eta ondarrutarrak laugarren kaletik, Xanet Jimeno, Koldo Urrutia, Jon Urruzuno, Aritz Larrañaga eta Naroa Vázquez lemazain bezala. Zenion, aizagatik? Bai, nik uste aizea antzako dala, ura zipristinentzako danak normalen kanpora gehiago ateatzen da, eta zenbaterainoko aldea egingo duten, eta gero, hemen ikusten dugu Zierbenako juvenil hauek ere bai, mundakakoak bezala, aurrekalariaren arraunarekin doazela. Beraz, hori kontuan hartzeko datuak eta bigarren kale horteik izuntza ematen du indarrean atera dela. Atzokoan ondarru izan genuen denborarik onena, baina guazen ziago gara, bertan ditugu. Horre, bigarren kaletik eta laugarren kaletik ondarru eta izuntza, hor da izuntza, hasia da izuntza, ja ondarroa, lehen kale ontatikan Zierbena ja, eta ja baita ere Santurtziren tzatea. Beraz, bigarren kale hortatik izuntzako batela, lehenena izan dugu, ziaboga horretan nola ikusi dituzu Itziar? Izuntzaren zertxo bai zabalagoa iritu zait, baina asko ez, eta irteteako momentun, ez dut ikusi aurreoko txandan bezala, agian ziaboako irteeran, talde batek, diferentzia markatzeko tarte hori izan duen ikan. Egia esan hor denbora berdinen dute, bilek segundu pizkat aurretikan sartu izuntza, baina ia segundu berdinan intutela. Bai, oso parekatu dijoa, eta nik uste hemen ez topada normalen 2 luzen apurtzen diala, 2 goziagoan edo 3 luze horretan, eta nola moldatzen dian. Aipatu baita ere, ondarroan arraunean dijoan aurrekalaria, Xanet Jimeno, traineruan ere patroi ibili izan duela ACT mailan. Eta ikuste dugu hemen bere kategorian arraunean, ere moldatzen dela. Bai, eta nola moldatzen den ere arraunean Xanet Jimeno juvenila, eta hor ondarrutarren ere lemazaina, bere traineruan, Goi-mailako ligan, traineru ligan. Lehian ditugu, eta ematen du bigarren kale hortatik Lekeitiako izuntzak taldea, Lekeitiako izuntzako taldea, lehen postuan datorrela, naiz eta ondarrutarrak, fin arraunian ere, eta ez urruti xamar, baina izuntzako batela, bigarren kale hortatik, ongita nabarmen datorrela. Atzekalde hortan ere, bai Zierbena eta Santurtzin arteko lehiare ikusten dugu. Ondarru ere sartzen hasia da, laugarren kale hortatik. Beraz, guain haizea kontran dutela. Ondarrutarrak ere eman diote, astindu eman diote, eta bixi-bixi da. Bixi-bixi doa gaurko estropa dauz, ordoa Ondarrutar eta Zierben eta izuntzaren artean. Izuntza eta ondarroa ikus ezagun hor sartzen den lehenengoa, izuntza sartuko da. Zertxo bait, eazia hogak. Oso gutxigatik, hor da izuntza. Ja ondarroa, Santurtzi eta Zierbena aldi berean ja bientzat. Bai lehen eta 3. kalea. Aldea genionen bezala oso eskaxa eta ziabogak ere onak. Bai, izuntzaren zertxo bai zabalagoa, baina urteterako garaian, sartu dian bezala atera dira, zertxo bait aurretik izuntza, baina asko gabe. Eta estropada bitan, bi eta beste bi, izuntza eta ondarrua, eta atzetik, Zierbena eta Santurtzi.
Eta Bi hirugarren segundoko- luze hau, bai, haizearen alde, Bai, haizearen alde eta, bueno, 2 segunduko aldea ia 3, eta izkenak haintzuen ere izuntzak Ondarroari, bigarren luzera ondan. Eta haizea pixkat ematen du goruntze egin duela ere, eta haize honek lagunduko ie, 3. luzera ondan. Bai, eta hor momentu batzutan ikusi dugu, haizea ja hasi dela, baina, bueno, ziaboga sartu atera horietan, bueno, batelak ere bagatxo bat egiten duela, hor bote txiki batzuk emate ditula, eta, bueno, oraindik ez dira txuriunek ikusten uretan haizeagatika, baina bai ikusten da ja ura ere lehen baino arretuxiago dagoela. Eta badia barruan gade, Bai. Eskerrak itxasoa denuntzez daudela, baina eskerrak horri, babes honi, bueno, arraun egiteko ongi daela batela hauek. Bueno, ordoaz egoain haizea alde, eta haintzun ere izuntzako obesan da Ondarruko zean batela, hor txukun, nabarmen, eta bere hien ziabugaren enbila, baitare izuntzakoa bere palkatxo horrekin, eta segidan ikutxo ditu 3. ziabogan. 3. ziabogan, sartuar daude bai izuntza eta bai Ondarroa, izuntza aurretik. Izuntza aurretik, ea ziaboga, hor da izuntza, onan, ja izuntza, ja Ondarru, alde eskasa, bata besterekiko, Santurtzi, ja, eta Zierbena, ja, lehen kale hortatik, eta hor mantentzen dira segundu bat, ia 2 segunduko aldea, egon daiteke izuntza, eta Ondarruen artean 3 segundura, hor ikusten dugunez, 3 segunduko aldea izuntza eta Ondarruen artean, aldea mantendu egin dira, itziar, 3. luze hontan, oain haizea kontra dutela, indarrak ere bere eragina izango dute, arrauna egiteko orduan, zeren da ziabogan nahiko txukunin mandute bilek, eta irtera politia izan dute bilek bai. Bai, mantentzeu izuntzak bere abantaila Ondarruarekiko, eta bueno, baina azken luze honetan, baina nekia gainen dakaunen, haizearen kontra, arraunketa ez duten galtzen eta mantentzen duten. Bueno, gaur ikusitugu azken momentutan, bueno, joaldiarekin, bata besteai nola aurre hartzen dion, eta Ondarru hori egiteko gai izango dan. Bueno, bestalde, Ondarru eta izuntza eta Ondarroa beti elkarren hartzen duten pike hori, bueno, ea nork eramango duen. Ea nork eramaten duen aurreko estropatan, bai kadete, bai infantietan ikusi ditugu, azken luzera ikaragarriak egin dituzena, bai batzuk eta bestek, eta aldeak murriztu egin dianak, eta beraz, azken une artean ez eta ia 3 segundoko aldeagon, horre ikusten dugu, Ondarruko zean, batela, eman dagoela eta arrauna sartzeko orduan ere, zipisten eta beste ere ikusi dugu, bai. Bai, ura ere ja pixkat moitzen hasian horrekin, eta ja nekiakine bai, zipristin horiek nabarmena izatea. Eta hor, biak datoz, Biak datoz eta ematen du... Biak gora erritmoa, Hori da, oain gora egin duena ritmoan izuntza ikusten dugu, gora egin duela, baitare Ondarrutarrak argi hemen lehia bai dugu Ondarru eta izuntzaren artean, 2. kalea eta 4. kalean, bieke lan bete-betean, dena eman da. Izuntza, Argi, bai, argi hor ditugu azkeneko txampan, izuntza, 2 tosta, 3 tosta horretik bai, izuntza, hor da izuntza, ja izuntza, hor dago Ondarru, ja Ondarru, eta 3. posturako pixka kostata, baina hor dator, Santurtzi, sartzear da ere, 3. postu hortan, Santurtzi eta ja Zierbena. Ondarrura, izuntza, leketxora, joanen da txapela, jubelin gizonezkoen txapela, eta nola ez, beraien den Aner Telleria, lemazaina, bisi eta ospatzen, eta... Nola ospatuko Euskadiko txapelketa irabazteak horrek ematen duena. Hau hor dituzue, batel horren barruan izuntzako lekeitiako untzian, Aimar Aizpurua,
Josef Cortez, Jon Rubio, Beñat Jaio eta Aner Telleria izuntzako lehen azaina, banan, hor ikusten den zuen bezala. Zorionak ematen, oain azkena hor Aimar Aizpuruak atzo ez zuen arraunean egin, gaur bai, eta aldaketa bakarra egin du, gaina atzoko estropai kontutan hartuta, izuntzak eta aldaketa ez daki zer, baina txapela eman dio izuntzari. Hor segiduan itzan ditugu denbora ofizialak, juvenil mailako gizonezkoen hori, izuntzak 9:22, 3 segundu. 9:25, 9:28, izuntzak egindako Lehenboata Ondarruak 9:25, 9:55, Santurtzi hirugarren postuan eta laugarren postuan 9:18, 34 Zierbena. Beraz, Santurtziarrak izuntzakoak nagusi izuntza txapelketako txapeldun, Euskadiko txapeldun juvenil mailan. Bai, eta 5 txapelketa, 5 txapeldun ezberdin, infantilun gizonezko mailan Deustuk irabazi du, emakumezkoetan Ondarroak, etorkizuneko mailan edo kadete mailan gizonezkoetan Santurtzi Itsasoko Amak, emakumezkoetan Kaikuk eta gizonezko juveniletan Isuntzak. Momentuz, 5 talde, 5 bizkaitarrak, baino 5 elkarte ezberdin. Halaxe da, 5 elkarte desberdin eta orain arteko jokatuako txapelketa guztiak Bizkaia aldea jondia. Atxeden txiki bat hartuko dugu eta ondoren emakumezkoen juvenil mailako txapelketakin janen gara. Tenemos hasta tiempo para respirar, tú. Joder. Calle 3, que está ahí justo en la calle. La calle sale la 4. Vale. Sí, bueno, pero Celda 3. Hundido. Va, ¿vive tú? Primero son los cuartos y luego ya a las campanadas. Miquel, ¿me oyes? Miquel, soy Elías, ¿me oyes? Hiciste en el campeonato de Banco Móvil con los resultados que salían las fotos de los deportistas y todo. Si por lo menos luego podrás al final de la retransmisión como ya resulta Pasaian gaude, Euskadiko batele txapelketa une honetan emakumezkoentzak aukera juvenil maila. Federazio trofeo izango dugu jokoan eta 3 batelak ja lerrokatzen hasia dira
Lehen kaletik Portugalete, bigarren kaletik Pasain Donibane Kostape eta laugarren kaletik Kaiku. 3 izango ditugu, hor lehiaketa hontan, juvenil mailako emakumezkoen lehiaketa federazio trofeoan. Hor hemen dugu bandera txuria, hain zen ere lehorretik, argi, beraz, astear bai da. Hasia da beraz federazio trofeoa, emakumezkoen federazio trofeoa, eta hasiera, bueno, nahiko politxa, hemen lehen kale hontatikan doanen Portugalete, guretik gertuen dagoen batela. Portugaleteko 20 segunduak pasata, barruan doazen neskatoak, hau esedia, Paula Zorrilla, Mara Ruiz, Iraia Usunaga, Alazne Porres eta lemazainen bezala Akets Casamayor. Bigarren kaletik etxeko batela eta barruan Elaia Arruti, Izar Aramburu, Laia Gereño, Amaritu Lopetegi eta Laida Valderrama lemazain lanetan. Eta azkenik Kaiku aldaketa guztiz egin du, bateratzutik gaura, laugarren kale hortatikan, non Ane Cabrejas, Lucía Núñez, Usue Caballero eta Sabine Bilbao, Iraia Fernández dugularik hain zuzen ere lemazain lanetan. Beraz, hau esek endia, Kaikuren Kaiku barruan doazen neskatuak, eta hasiera hontan, bueno, nahiko parekatu ikusten ditugu, hor laugarren hortatikan, ez dakit bakartasun bat ematen duen, ezta? Hirugarren kalean ez dagoela inor eta laugarren kale hortan bogan egitea. Bai, bueno, hirugarren kale horretan utxune badago, bueno, 7 tripulazio bakarrik aurkeztu zialako txapelketa honetara, eta bueno, hor kale bat utza egoteak, bueno, ematen du Kaikuan bakarrikan andoala, ezta? Eta agian bai dijoa beste biak baino zertxo baita aurreratuago. Eta bueno, horrelako kasuetan, bueno, 4 tripulazio baino gutxiago daudenetan, bueno, zozketak erabakitzen ditu kaleak, ez dira izaten lehenengo 3-ak, baizik eta, bueno, zozketan ateratzen diren, bolatxoak. Eta bolatxoak ezakit, baina ziaboganen gerturatzen eta bertan ikusten ditugu 3 batelak, bigarren kale hortatik etxeko batela Pasain Donibane hartzearen doa ziaboga, junitzea pixka, eta itare Kaiku, Horgi hor Portugalete baita eta egia esan ez eta aurretik sartu, baina ziaboga mateko orduan, Kaiku asko azobeto eta lehenago irten da. Bai, San Juani asko zabaldu zaio, baina zabaltzeaz gain, bai Kaiku eta bai San Juani ikusi dugu zenbat kosta zaien ateratzea, haizearen kontra ateratzeko momentu hortan zailtasunak, eta San Juani lehenengo hontan zertxo bait. Joan zaio, zertxo bait, baina igual zerbait gehiago. Naiz eta denbora berdinean emanen ziabogari, zera iruditu zaigu, Kaiku itxiago eman duela eta lehenago irten dela ziaboga hortatik Kaikuko untzia. Laugarren kale hortan, bakardade hortan, bere lana egiten ariena. Gogoratu ezagun, Kaiku gaina atzo, 3 untzi hauetan kontutan hartuta, saikatze estropadan demora onena egintzuela, ondoren San Juan eta gero Portugalete saikatu ziela, 5, 6 eta 7. postuan. Hor da, atxeko batelare, bere erritmoa hartu du, San Juan darrak, eta... Bai, ziagoa naiz eta ez izan, beraiek nahi bezainona, burua batzu mantendu eta hor jarraitzen dute. Ikusten dugu Kaiku ere orain zertxo bait gerturatu dela, baina biak hor alkarren paren, naiz eta distantzi pixkateon kale batetik bestea, beraien erritmoan, oraindik estropada erdira ere ez dira iritsi. Eta kontutan hartu behar da, guain kontra dutela haizeak eta horrek ere, indarrak, eragina nola ematen duezun, ikusten dituzuen bezala, lehemazain guztiak hor eserita, haizari kontra ez egitatik, eta, beraien batelak zuzen eraman nahian. Bai, haizearen kontra, alik eta enbarazu gutxien egiteko asmotan danak, bai. Iskutun jarrita, guk esategun bezala, ez da, aldan gehien amakurtu, eta
eta aurrera. Hala ikusten du, sumatzen du Laida Baldarrama, zen hain ere, zen Pasai Donibaneko lemazaina, ia etzai ikusten. Bai, bueno, Portugaleteko aldiz tenteago, dijo, orain zertxo bait makurtu da, baina, bueno, zaila izaten da gero baita ere lemazainentzat edo patroientzat hor makurtuta zoazen, ikustea edo zuzen mantentzea, posizioa ere ez da erresa izaten. Bueno, bigarren ziaboarako prest, 3 ontziak eta 4. kale hortan Kaiku, ematen du horretik handatorrela, baina San Juan oso gertu dator ere, San Juaneko untzia bitostaren aldeko aldea, ba ez? Ba, San Juan batera, bie, ja, Kaiku, ja, San Juan, ja. Portugalete ere, ondo, ematen zuen atzerago zehoala, baina ez, oain ziagoko irtera, bueno, zertxo baita atzeratuta, baina asko ez. Dena plano berean sartzeko moduan, bai. Ba, segundu bateko alde izango da, hor Kaiku eta San Juanen artean, bigarren ziaboga ontan, eta zuk zenionen bezala itziar, atzetik aurrea, ematen ari da, Portualetek egiten ari den lan hori, bigarren luzera ontan, asko gerturatu zaie, bai Kaiku eta baitare San Juani. Bai, egia ziaugako irteran San Juan oso ondo ikusi dudala, baina Portugalet ere bai, aurreko ziaugan atzerago zegoela iruditu zait, baina ez, 3 ordoaz. Segunduko aldea, genion, Kaiku eta San Juanen artean, eta alaxe izan da, 5-16, 5-17, 5-16 Kaikuk egin duen denbora, 5-17 San Juanek egin duen denbora, eta guain haize aldea dutela, hor ikusten dugu, Kaikuko arraulari bato beste, zipristin pixkate botatzen. Bai, oin berriro haize bola da. Egian hemen baliza dauden honetan, ez dago hainbesterainoko haizea, baina erdibidean bai ikusten da ura mugituago. Baliza parean barexeago, naiz eta haizea gogor jo, eta kanpoko baliza galdera gerturatzen ari garen bezala ura moituago dago, eta horre ikusten dira batelak ere bai, aurreak nola moitzen dian, eta urak nola apurtzen duten, ez dagoela lehen orduan zegoen bezain bare. Egia esan hor kanpo galdean babes gutxiago dago, horregatik igual, haizak gehiago joko du? Bai, seguruenik, hemen egia da estugune badaukala badiak, eta haizea sartzeako garaian, igual geixiago sartzen dela baina banderak ondo astintzen diala irteran eta kanpoko baliza horietan. Ordoaz, Portugaleteko neskak horre beren lana egiten lehen kale hortatik eta 3. postuan datozte, baina ez oso urruti, eta bain alde dutela, ikus ezagun, bigarren ziaboga honetan, maiten du, San Juan, aurretik sar daitekela, baina parekatu San Juan eta Kaiku. Bigarrek lektatik, aurretik San Juan. Horra, ja San Juan, Kaiku egin duen, ja Kaiku, eta ja Portugalete. Kaikuk ematen du, indarra galtzen hasi dela, eta indarra eta goruz doana San Juan dugu. Ziaboga ontan ere irtera nahiko ona izan du San Juan darek eta pixka geldituana 4. kale hortatik Kaiku. San Juan oraingon aurreneko ziaboga, aldein dion bezala oraingon ez dio aldein, eta hiru tripulazioek ziaboga onak eman dituzte, eta San Juan hor aurretik zertxo bait ikuste horrekin hori mantenduz. Pentsazu, 4 segunduko aldea eman dute San Juan eta Kaikuren artean, azen olako 3. luzera egin duen San Juanek, eta nik uste Portugalete ere Kaikuk gainditzearen doala, bigarren postu hortan. 4 segunduko aldea San Juan eta Kaikuren artean, ematen du Kaiku beruntze egin duela, bide erdi hontan, eta azkenen luzeran sartuak daude, 3 batelak kosta itezaio, hor ikusten ditu Kaikutarrei, kosta egitezea pixkate batel hori mugitzea, eta San Juan darrak aldiz gozatzen pixkate, gozatu, nola, gozatu. Sufritzen gozatu. Eta Portugaletei buruz esan, atzetik aurrea, beraien burua ez deskolgatuta ikusteak, beste indartxo bat emate izula, eta aldiz, Kaikuri, gian buruak hor zertxo bait kostatzen nahi zaiola, baina, San Juan ikusten dut orain datorrela indartxu, eta beste biak, San Juani aurre egin nahian, baina kostatzen nahi zaie. Eta Kaiku etorriko da bigarren, baina, hala ere,
Portugaletez da inbeste atzean geratu. Alare, naizta San Juan 3 segunduko aldea atera Ziaboga hartan, aldeak ez du ematen handitu dienik, baizik eta hor, mantetzen nahi diala, aizagoain kontra handutela, eta kostatzen aizaiola San Juan darrei buskatzea azkeneko luzera hontan. Ez dute lortu estropada buskatzea, naiz eta estropada guztia aurretik jun, eta hor ikusten da, bai San Nikolas eta bai Sestao, Kaiku eta Portugaletek, eutxi egiten diotela San Juanen erritmoari, eta, gazte mailetan, juvenil mailan ere, horrela maila hau mantentzea ere, ona da, emakumezkoen arraunantzat. Hala da, naiz eta atzetik etorri, mantentzea eta eustea alde hori, hori egiten ari dena. Eta Portugalete gora, nik esango nuke horra idala jotzen, ohiko bat. Bai, bigarren izateko zen da lehenengoa San Juan izango bai da. San Juan nabarmen lehenengo postu hortan, bi batele aldea izango da hor, San Juan eta Portugalete. Portugalete bigarren eta hirugarren Kaiku. Hor dator San Juan, San Juan, Portugalete, San Nikolas, eta Sestaoko ontzia Kaiku beragindu, eta hirugarrena salkatuko da Federazio Trofeo hontan. Sartua da ere Kaiku, beraz balekoa dugu ere estropada, bandera txuria epaileak atera duna, balekoa, beraz San Juan darrak etxeko taldeak Federazio Trofeoa irabazi du, bigarrena hain zen ere San Nikolas eta hirugarrena barkatu Kaiku. Pasai Donibane irabazleak hau ese ditugu, barruan ditugun neskak Pasai Donibaneko untzian, Elaia Arruti, Izar Aramburu, Laia Gereño, Amaritu Lopetegi eta Laida Balderrama Lemazain lanetan. Irabazi dutenak Federazio Trofeoa. Estropada nahiko polita egin dutena, eta naiz eta Kaiku estropada erdi arte hor eutxi eta San Juanekin bat egin, eta Ziabogetan eta hor nahiko orekan ibili, bat eta bestea, hirugarren luzeran hautsi egin du San Juanek, hautsi egin du estropada, eta merituzko ere estropadan etzako, Portugaletek egin duena, hasieratik atzean gelditu, eutsi egin dio, aldeari eutsi egin dio, hirugarren postu hortan, baina pixkanaka Kaiku gainditu indu, eta San Juanek azkenean, segundu gutxi batzuk eta izkio, elmuga hortan San Juanek hain zen ere Portugaletei. Horre Ziaboak ikusten ditugu, azkeneko Ziaboga zianoik, hirugarren Ziabogak eta Portugaletek nahiko lain txukuna egin du. 10 hor denbora ofizialak, 10:39 San Juanek egin duen denbora, bigarren postuan 10:42 Portugaletek denbora, 3 segundu, eta 10:52 11 segundura Kaiku, 11 segundu eta izkio. Pentsarazu Kaiku nola bukatu duen, ziar? Bai, azken luze horretan Kaiku nik uste ikusi honen bere buru atzetik, kosta intzaiola, ja aurretik zuazenen atzea pasatze zeanen, eta gaina haizea kontran laugarren luzea, buruak asko lan asko egiteu, eta aldiz Portugaletei alderantzizkoa pasazaio ikusi duen, ostras, oraindik hor daude, eta beste pixka gehiago eta aurrea hartzea lortuta, eta San Juan ongi hasieratik bukaerara. Halaxe da eta bereintzako Federazio Trofea. Ondoren, finala izango dugu, emakumezkoen juvenil mailako finala, Euskadiko txapelketa, 4 untzi, 3 gipuzkoar, bizkaitar bakarra, orangoan, gero komentatuko, baina 4. kaletitoan izuntzakoak, ez du ematen, palka txiki palka jarrita. Mutilen berdina, bai. Pixkanaka lerrokatzen hasiko dira, 4 batelak hor ikusten dituzuen bezala, ordoa lehen kaletik Hernani bere batela prestatzen, eta bere lemazaina den Naia Peñagarikano segidan estatxe hartuko duna, bigarren kaletik ere Tolosa aldea pixkanaka gerturatzen, pixkatatazio Ibaika ikusten dugula, bere kokatzen, hain zen ere, eta 4. kaletikan izuntza ere jada kokatuta.
falta dana. Horretako batela Ibaika hirugarren kale horta. Horre, estatxa jada hartuta lau lemazainak. Lau lemazainak hartuta. Tira eta tira eta tira. Bandera txuria, lehorretik, adi. Urretako epailea, bandera hartuta. Ja! Hasia da emakumezkoen juvenile mailako txapelketa. Eta nola eta dien, Jesus Maria eta Jose, oida matea, oida bixi eta gogor lau ontziak asko baido jokoan eta txapelketa bat, ez da gutxi, tanungoa eta bertakoa, Euskadiko txapelketa jokoan dugu emakumezkoen juvenil mailan. 20 segunda pasata eta Hernaniko batelen barruan hautxe dian alinazioa. Araitz Iturrieta, Eider Elosegi, Intza Arregi, Olatz Pagola eta Naia Peñagarikano lemazailanetan. Bigarren kaleti Tolosaldea, hor bixi arraunian, Uxu Elizeaga, Janire Goñi, Amale Biraui, Intza Izagirreta Magi Balerdi lemazailanetan. Ibaikako taldea hirugarren kale hortan, Malen Irurtzun, Irati Rodríguez, Helen Telletxea, Amaiur Garzia eta Izaro Prieto lemazailanetan eta laugarren kaletik. Lekeitioko izuntza taldea, hor bere pestaina txakin, Malen Lekei Lerika Beskoa, June Zenazurrabietia, Olatz Aranberri, Edurne Maltxetxe Barria eta Magi Aboitiz. Hau ese dira beraz, horre arraunian da zen lau untziak irtera ontan itziarre. Nola ikustenen dituzu, orekatu nahiko bixi lau eta irtera izugarri izan da lauena, Bai, maila dago juvenil mailan, Euskal Herri mailan, eta hau edanak titulua nahi du, ez da? Euskadiko txapelketa titulua lortu nahi du, iaz ere, estatu mailan, iaz ez, azken urtetan, kategori honetan, estatu mailan, goi mailan ibiltzen dira euskal taldek, eta gaur lehenengo luze hau, ikusten nahi gan bezala, laurak oso batera iristen nahi dira ziago gara. Ordua Ibaika eta Tolosaldea, ja Ibaika, argi, ja, izuntza, ja, Hernani, Gipuzako txapelduana, laugarren postu hortan, eta aizea aldez dutelarik, kosta intzaen zaie pixkate ziaboga hori ematea, baina Tolosaldeako neskatuak hor lehen postu horretan, ez nabarmen, segundu gutxi batzugatik ikusin ditugu itziar. Bai, zertxo baita aurretik, baina danak ere hortxe, egia da lehenengo kaletik, zertxo baita atzeratuta doala, baina Hernani, baina gainontzekoak hor doaz buru belarri. Eta, pixkat aurreko txandan esandakoan arabera, ez da, lehenengo luzean diferentzik ateratzea asko kostatzen da, bigarrengoan ja norbera bere lekua hartzen juten da, eta hirugarrengoan puskatu hori izatea, bigarrengo ziagoa honetan edo hirugarren luze horretan. 2 segundo kaldea ematen die Tolosaldea eta Ibaikaren arteko hortan ziaboga hortan. Ikus ezagun guain aizea kontra dutelarik nola egiten duten arraunean bai bata eta besteak erdiko kaletik doazen bi untziak aurrea hartuta Tolosaldea eta Ibaika aze lehia egiten ematen ari dena bai bata eta besteak eta horre sufritzen nahi dira eta dena ematen bai Tolosaldeako neskak eta baitari Ibaikako neskak. Bai, Gipuzkoko txapelketa Hernanik irabazizu, baina gero domina banatzeako ikustezan, amorra zioa edo gogo pena horrekin gelitu ziala bai Ibaika eta bai Tolosaldeakok, eta gaur hemen daude izuntzarekin badera, titulu honen burrukan, eta hor buruz burukoa bigarren luze honetan polita dijoa. Oso polita izaten ari da, bigarren luzea emakumezkoen juvenil mailako Euskadiko txapelketa, batele txapelketa, eta genionen bezala Tolosaldea eta Ibaika, erdiko kaletan doazenen bi batelak hor aurrea hartuta atzean pixka gelditu denak,
Izuntza eta Hernani dira. Eta nola ez, oiuak eta bestelakoak zale bakoitzak bere talde animatzen. Hori entzuten dugu ere bai. Ordoa, Tolosaldea, Ziabogara mateko metro gutxi. Ziabogorako eta aurretikan Tolosaldea, bigarren luze hontan estropada puskatu nahian. Ea zer nolako Ziaboga ematen duten eta gero aizea alde, seguruna aldea haunditu nahian. Hor da Tolosaldea Ziaboga sartzear da. Hor da Lemazainak Magik horre hartu du bere maniobra egin du, ja Tolosaldeak, ordoa Ibaika eta Hernani alde berean, eta Izuntza laugarrenen postuan, Izuntzan ja Tolosaldean nabarmen lehen postu hortan, baina bigarren posturako azelan egin duen Hernani bigarren luze hontan, eta Ibaikan ikuste pixkanaka indarra galtzen hasia dela. Bai, Tolosaldeak, lortu du hor, aurre hartzea, eta, Hernani ere gogotsu, eta hemen bigarren Ziabogako irteran ere, oso sendo ikusitut. Eta, Izuntza agian zertxo baita atzera gelditu dana, eta Tolosaldea berriz, estropadako erritmoa jarriz, indartxu hor denak, eta gero, Hernani ere Ibaikari asko gerturatuta edo parean, ez dakit gu gauden lekutik hainbeste ez da diferentziatzen, baina bai ikusten dana, hiru gipuzkoarrak, aurre hartu dutela. Tolosaldea 4 segundoko aldea eta izkio, bai Ibaika eta baitare Hernaniri Ziaboga hortan, beraz Tolosaldeak guain alde duela, puskatu nahian genionen bezala estropada hau, eta atzetik aurrean datorrena Hernani dugu lehen kale hortatik, atzetik aurrean, bigarren postua une honetan beraientzako izan daitekela, baina hor, nola ikuste dituzu Tolosaldeako neskak? Goguakin, ez da ikuste ditut gogotxu, ikusita, aurreko asten, egian nahi zuten bezain ondo etzita eskiela atera gauzak, eta gaur ikuste ditut konbentzituta, eta bigarren Ziaboga hortan hola aurretik aterata emateizun bultzakin, eta patroia hor ikusten dugu, beso altxata taldekideak animatuz, eta ze irudi politak, hor dronarekin hartutakoak. Seguruna hauetako baten bat ere, traineroa sartuko dela, ezta? Hemengo neskatoen bat hola? Bai, okerrez banago, buruz izenak ez dakizkit, baina, okerrez banago neguan, seguru nago, uretara ateratzeko, erostarbek bat baino gehiago baliatu duela traineruan kilometro batzuk emateko. Horregatik, Tolosaldea Euskal Labelen ligan izanengo, Euskotren ligan izango dugu, eta seguruna baten bate hor izango da, puntako trainerua. Hor da Tolosaldea, Ziaboga matea. Hirugarren Ziaboga, nabarmenen postu horretan. Ja, Tolosaldea, Hernani bigarrena izango da. Hoi kostatzen atatzeko orduan hor Tolosaldeari. Ja, Hernani, Ibaika, ja. Eta azkena, postuan, laugarren postu horretan, Izuntza, laugarren kale hortatik, ja, Izuntza, hor aurrean nabarmen, baina nola kostatu zaion ateratzea, harrituta gehitu. Denei, baina ez du ematen, esatezu, erraz, baina ez da hainbeste ainoko aizia, baina bai, esu behin giratzezunen berriz zerotik aste hortan, asko kostatzen da, baina diferentziak handitu ditu, Tolosaldeak hirugarren luze honetan. Bai, 7:33 Tolosaldeak. Eta 7:36, 3 segundoko aldea Tolosaldea eta Hernani artean, beraz, hor mantendua, eta Hernaniarrak, nahiz eta, Gipuzkoako txapelketa irabazi zuten, eta hor, mantendu nahian, nahiz eta lehenengo postua ez, baina hor bigarren postu hori eskuratu nahian, zen da argi ematen du, Tolosaldea arraunean nola egiten nahian, hor zipizun nik ez da ikusten, Tolosaldean, Ez, txukundatosti, oso txukundatosti. Eta hori beraiek ere, dituzten zailtasunak entrenatzeko kontuan izan da, Tolosan dagoen Ibaia eta daukaten presarekin eta izan dituzten arazoak, gora bera desente izan dituzte, irudi aurten zuzendu dituztela presarekin zituzten arazoak, eta indartxu bateletan. Bai, ez zian bate konten jun Gipuzkoako txapelketatik, ez zuten txapelarik irabazi, baina gaurkoan ematen du juvenil mailako emakumezkoen Euskadiko txapela Tolosaldeara joango dela. Hori ematen du, baina
Lehenengo estropa bukatu behar da, eta gero ikusiko beharko dugu zer gertatzen den. Hori da, azken 100 metrotan sartzen ari dira, minutu eskas bat falta zaigu amaitzeko, eta hor Tolosaldea ikusten dugu, eta jendeare bai, animatzen, hauek jendeak hartzen dute Tolosaldetik. Bai, nola ez ba, egia esan, Bizkaitik jende asko ikusi eta hemendik Mundakatikan, baita ere Lekeitiotik, jende asko ikusi eta hemendik hemen Pasai inguruntan. Ordua Tolosaldea, azken txampan sartzear da, behitu arraunian, badakiteia txapela beraintzat izango dela. Eta bigarren posturako, Ibaika amate zuen pixka gelditua zegoela, badirudi badatorrela, baina eusten nahi zaio bigarren postu horri Hernani. Lehenengo postua, noa Tolosara. Hor datoz, azken txampan jada sartuta, azkeneko arraunketak egiten Tolosaldearentzat. Ja, Tolosaldea, hor dator Hernani. Hernani bigarren postuan, ja Hernani. Hirugarren postuan Ibaika. Hor dator Ibaikan ja, eta laugarren postuan saikatuko dena, Izuntza izango da. Hor dator Izuntza ja, Izuntza ere sartua da. Beraz, Tolosak lortu du txapelketa eta horre ikusten dugu beraien lemazaina den Magi Balerdi nola ez ba zoriontzen bere batel guztia eta txalokatzen Hernaniko neskatu orain artean. Hor ditugu Tolosaldeako zen batela, Magi Balerdirekin lemazailanetan, eta barruan Uxu Elizeaga, Janire Goñi, Amal Biraui eta Ihintza Izagirre izan ditugu Euskadiko txapeldunak. Hasieran lehiastua izan dute Ibaikarekin lehenengo ziabogaraino eta bigarren luzean zeharo puskatu dute estropada. Bai, bigarren luzean ja ziabogara zertxo baita aurretik atera dira eta ja hirugarrengoan beraien erritmoa finkatu dute eta aurrera, eta hor ikusi dugu. Denborak 10:18 Tolosaldeak egindako denbora, 7 segundo gehiago Hernanik 10:85, Ibaikak 10:32 eta Izuntzaren denbora 10:41-82. Tolosaldea txapeketa erazi du eta itziar Gipuzkoara lehenengo etorri dana. Gipuzkoan gaude, horregatiba, Gipuzkoan lehenengo txapela, orain arte irabazitako guztiak, Bizkaian taldeak irabazin dituzte, eta orain emakumezko juvelin mailan, Tolosaldeak irabazitu. Bai, eta gainera, beste talde bat, ez da 6 txapelketa, 6 elkarte, ez dago monopoliorikan aurtengo honetan. Pozen gara. Bai. Ez dakit, adibidez Bizkaiko txapelketan Izuntzak 4 txapelketa irabazi zituen, Gipuzkoko txapelketan San Juanek irabazi zituen 2, eta gelditzen zaizkigun 2 txapelketetan, hau da absolutu mailako emakumezko eta gizonezkotan, ea nork irabazten duen, eta gizonezkoetan ere baditugun taldeak ikusita, beste talde bat izango da txapeldun, beraz 7tik 7 ezberdin, eta emakumezkoetan ere ea 8tik 8 txapeldun, dano pixkat ondo partituta usteko txapelketak. Bai, ea la den, ea hori suertatzen den, eta hori gertatzen den, eta zenionen bezala, ezan izango inungo monopoliorik, eta, leku askota txapelak. Hor, irabazi dute beraz Tolosaldeako neskatoak emakumezkoen juvelin mailako txapelketa, eta urrengoan gizonezkoenak izango ditugu absoluto mailako finala. Hemen bakarrik launtzi partea, 5 uste partatu zutela, lehiak atzo sailkatze estropa horretan, federazio trofeorik ez dugu izango, eta txapelketa bertan izanen da. Hori da, 5 parte hartzaileek eman zuten izena, eta parte hartzaile batekin ez da jokatzen B finala edo federazio trofeoa, eta beraz finala zuzenean. Eta bertan izango dira, Gipuzkoko txapeldunak eta Bizkaiko txapeldunak. Halaxe da, Kaiarri bat azier bana. Bai, Donostiarra.
Donostiarra eta Zierbena, Donostiarra Gipuzkoako txapelduna, eta Zierbena gaina bi ertzetatik, lehen kaletik Donostiarra eta laugarren kale hortatik Zierbena. Baina, bueno, beste bi badaude, barrune bai, Bai, baitare. Eta gogoren diena, Bermio eta baitare Urjoko. Bermiok ere, seguruna hor irabazteko ere grina izango dula. Hori, hemendikan gutxira izango dugu, absoluto mailako gizonezkoen txapeketa. Hor ikusten ditugu, lau ontziak, parte hartu baruten lau ontziak estatxatetik nahiko urrun, oraindik, eta pentsate segidan pixkanaka kokatzen hasiko diala lau ontziak. Bai, hor ikusi ditugu, bai hernanikoak, bai izuntzakoak, juvenil mailako eta absolutu mailako, ontzien artean, trukaketak egiten, ez dakit patroiak, edo patroien arraunak, edo, azkenen, emakumezkoen kasun, bai juvenilak, bai absolutuak, askotan elkarrekin entrenatzeu, bati bat trainerura edo trainerietara begira, eta, batelak naiz eta kategori bakoitza bere batel maila izan, gehor ikusten da arraunak trukatzen, eta patroiak edo bat arraunlari joan dena gero patroi absolutuekin, eta badoaz, gizonezko mailakoak estatxaren bila. Komentatu diate, Tolosaldean, omen dagoen eskatu bat, traineru barruan dagoela. Beira. Bai, hain zuzen ere Amar Albiraui. Beira. Traineru barruan dagoela. Beraz, Eusko Tren Ligako partek hartuko duna. Juvenil mailako neskatua. Hori da. Eta esan diaten lehen bazaina oso momen da. Bai, eta Mali Balerdik lehen ere jokatu du beste estroparen bat. Bai. Bueno, guazen gizonezkoen estropara. Horre, saige prestatzen hasi baidia, lau... Esku altxata hor ikustet laugarren kalen baten bat. Aia, jetxi du. Prestatzen hasia da, hor lehenen kaletik ikusten dugu Kaiarri bat, bigarren kaletik Bermio, Urjoko hirugarren kaletik eta laugarren kaletik Zierbena. Ez dakit hor, hirugarren kalean ez dakit tiratzen ez dira, besteak bai, oso gertu ikusten ditut hiru eta laugarren maila, laugarren balizak, elkarren gandik gertu. Zierbenak estatxe utzin du eta joanen da. Bai, eta esango nuke bi eta hirugarren kalen artean, balizen artean tartea handia dagoela, eta hiru eta lau, esango nuke hirugarren kalea mugitu egin dela. Bai. Ez dakit, orain ordoaz balizak jartzen ibili diren balizeroak edo, bai? Justu, hirugarren kale hortan, bai, hala da. Arazoren bate ode beste, ikusten dugunez balizekin, hirugarren kale hortako baliza mugitu egin da, eta ordoaz baliza San Juaneko, Pasai Donibanekoko kostapeko langileak, hor baliza bere lekuan jartzea, zeren da, nabarmen zan, ez da? Bai. Bi eta hiruan arteko zean. Hirugarren baliza, berde kolorekoa, esango nuke dela, laugarren alderuntz joan dena. Ez dakit orain gerturatu da motorra. Bai, oso gertu daude. Bai. Argi dago mugitu indala, eta, zuzendu barko dute, eta zuzentzen, bere denbora izango dute. Bai, zertxo baita atzeratuko dira estropadak. Bere ala konponduko dutela esango nuke, baina. Atzako denbora kontuta hartuta, nagusi mailako txapeketa hontan, saikatze estropa horretan Donostiarra izan genuen lehenengoa, atzokoan, eta bere tartea Zierbenarekiko segundu bat eskasekoa, segundu eta 46 eurenekoa izan zen, Bermio hirugarrena saikatu zen, 6 segundura eta 10 segundura hain zen ere Urjoko. San Juan etxeko taldea berriz bosgarren gelditu zen, 2 segundugatik kanpoan gelditu da, txapeketatik kanpoan gelditu da, hain zen ere San Juaneko ontzia. Guk arazo hau dugula eta etenaldi txiki bat ingo dugu, eta lasai utzitzagun, beraien lana egiten, hain zuzen ere San Juango jendeari, eta seguru gaude, segidan hirugarren baliza hori bere lekuan izango dela. Orain arte beraz.
Más ambiente aquí. Sí, la gente está más tranquila. ¿Veis? Ah, yo no hablaba. Yo ayer me acordé, aquí, cuando hice un poco la liga de baterías, aquí hicimos una regata que la primera regata en este campo, no la jugada. Luego se trae pocos, que luego pienso que era poco, porque no se podía hacer una regata sin luz, claro, y remanso. No sé quién nos trajo unas formillas. Ahí sale una sala, ahí se la puto bater de la función y vamos a usar. Sí. Está subiendo para arriba. Sí, está subiendo. La baja era 10 y media. Entonces Mira, es que ya, es verdad. Mira, China, poco a poco, no que les he dicho que estuvieran allí, ¿eh? Ya, porque Pero estos ya, como han dicho, a la una de la última salida, nosotros ya vamos preparándonos. para salir de la maqueta con... Joseba, ahora usted va a de eso? La unidad de Chatía por Chen. ¿Ya está? Parece que ya está. Ya está. Eskerrik asko balizu du, Listo, gara, ito dela. Mantenemos... Vaya, ya te hablé. Bueno, 10 minutos. Como muy tarde a las 2 tengo que salir de aquí, es complicado, ¿eh? O sea, tengo que estar en el puerto y medio. O sea, Yo creo que llegas. más allá de la 1:30 no deberíamos jugar. Luego tengo que hacer el taxista, eso que dentro del barco, ahí estáis viendo el solete y... Joder, tiene que haber, ¿no? Estamos aquí con las puertas abiertas. Bueno, hemen jarraitzen dugu Pasain Donibanetik Euskadiko Batel txapelketa goiz parte hontan kontatzen ari gaizkizue. Absoluto senior mailako gizonezkoen txapelketa astear zala, ziaboga batekin arazoak egon dira, baliza batekin, esan da, 3. kaleko baliza horrekin, eta San Juango jendea ziztu bizian, konpondu eta irtera
lerrokatzen hasia dianak, lau batelak, absoluto mailako lau batelak, lehen kaletik Donostiarra, bigarren kaletik Bermio, Urjok hirugarren kaletik, eta Zierbena laugarren kaletik. Argi, zeren da, bueno, eskutan du, bere bandera txuria lerroko epailea, lerrokatuta jada ikusten ditugu lau traineroak, Itziar. Bai, berehala zuzendu dute balizarekin zegoen arazoa eta arraunlariak ere hasteko prest, berehala kokatu dira, epaileak ere hemen daude. Adi, bandera txuria, adi, urretako epaileak bandera eskuetan duela, astindu ere, ja! Hasia da senior mailako Euskadiko batele txapeleketa gogor eta ritmoa nola eta zizpristinak eba ikusi ditugu Urjokon horre. Bigarren postu hortan endoan arraulariekin, 20 segundoak izateko ja honetan, baleko estropada eta lehen kale hortatik. Donostiarrak Gipuzkoako txapelduna, Joritz Orbigozo, Xabat Olaetxea, Xabat Pastor, Luis Manuel González eta Lemazain lanetan Jon Iruretagoiena. Bigarren kalean, bermiotarraken ditugu, Iñaki Goikotxea, Manuel Bernardez, David Duran, Diego Pérez eta Aitor Gondra Lemazain lanetan. Urjokoko taldea hirugarren kale hortan, Beñate Urtsegi, Adrien Balerdi, Eneko Etxenike, Boris Arretxea eta Amaia Apezetxea Lemazai lanetan eta Bizkaiko txapelduna Zierbena laugarren kale hortan, Carlos Palazuelos, Manuel Ángel Gondar Urdax Antepara, Sebastián Acerbi eta Borja Gómez, hain zen ere, Lemazain lanetan. Hemen balio handeko arraunlariak ditugu, untzi guzti hauetan, eta hori nabarmen izan da, azkeneko estropada hauetan, gaien bat hori, Donostiarra, Bermio eta Zierbena, izango dialko, hiru horien artean favorito nagusiak, hiru talde hauek gogoratu ezagun Euskolabel ligan ditugula traineruak, eta hor ditu, Bai, hauek kontu batzako ja ziagogan. Aizian alde hauek azkar. Bai, azkar, argi no dituzten. Orduan, Bermio lehenen postu horretan Zierbena, Bermio eta Zierbena, ja, Donostiarra, ja, eta Urjoko, ja. Haze indarrean Bermio eta Zierbena, haze irtera izan duten 2 minutu eta nabarmen jetxi direla, eta nola ikusi dituzu ziabogoietan? Azkarrak. Hau egitzai, hainbeste kosta izan, aizian kontra aste hori. Keba, etzai bate kostain eta Zierbena eta hain zen ere Bermio eta Zierbena artean, denbora berdina minutu eta 53 segundu, Donostiarra 2 segundu gehiago indutu, 2 minutu eta 55, eta hauek lehia Bizkaitarrak hasieratik estropada puskatu eta puskatzen hasia dia Itziar. Bai, bueno, atzoko denbora ikaso asko iketzaien baina Zierbena eta Bermeo eta Zierbena, azken urteetan ere goi mailan ibili dira, Donostiarrak ere, aipatu egiten duen esfortzua, modalidade honengatikan, azken urteetan hor saiatzen da Bizkaitarrei aurre egiten, eta gero pozgarria baita ere, Euskal Herria ertz batedi beste ertzeaino, parte hartzaileek hemen bertan egotia, eta Urjoko ere maila polita ematen. Halaxe da. Maila polita ematen, hemen dago finala jokatzen, baina aurrekoan, lehen postu hortan lehian ditugunak, ikusten duzuenen bezala, Donostiarra, Bermio eta Zierbena agian laugarren kale hortatikan aurrazio jundaiteke, baina etzazue asko ere pentsa, baina nahiko estu eta bisi dijoa, bigarren luzera kontrako haizea dute, eta nola moldatzen dian 3 batela hauek. Atzean nabarmen gelditu dana Urjoko izan da, baina aurrekalde hontan Zierben agian laugarren kale hortatikan, gogor eta bisi, nik uste igual agian bateko aldea igual damakiela Bermio eta Donostiarrari. Segidan izango ditugu bigarren ziabogan, Zierbena horre lehenengo postu hortan, eta hau bai eman diona. Haze astindua eman dion Zierbenak Euskadiko txapelketa honi bigarren luzera hontan. Sartze ardoa doa ziabogan,
Zierbena, ordoa, Zierbena, ja, Zierbena, Ze denbora, Bermio, ja, Donostiarra, ja, eta Urjokoren lana guain, ja, Urjokok egin du bere lana ebai, eta zenion, bai, ez da, azze denborak. Bai, eta hauei tankerik etzai ematen aizien kontra etorri dianikan, lau amalauko, gutxuko ere, lau amalauko denbora bider ditan. Lau emozortzi. Bueno. Lau bai. emezortzi eta behitu aldea, zematekoan hain zene, lau segunduk atea dizkioia Bermiori, lau hogeita bi, bigarren luzera ontan. Haze bigarren luzera egin duen Zierbenak, haizea kontra, horri indar asko dago ez. Bai, eta haizea orain ere erdiparean ja moituta ikusten da, Bai, egia da azken urtetan Bermeo eta Zierbena oso ondo ibili diala modalidade hontan, baina aurtengoan ere hor da biltza. Bai. Horra biltza, baina gehien bat Zierbanakoak eta nola eramaten duten batel hori, Jostailuko ematen du, barrundoa zenak, azez ziztuan urgainan doan batel hori, ikusgarria. Bai, eta ikusten da ez ditu bote askoik ematen, arraun egiteko estiloare ezberdina da, bai Bermeon eta bai Zierbenan, baina zuk esan dezuna jostailua dirudi, ez da hoien moitze duen, ura moitze duen bezala ontziak ere, xuxen dijoa, batzutan ikusten da boteka edo, baina egia da, traineroekin aldeatuta ezberdina dala, arraunlariak ere hain handiak ez dia izaten, ze batelak askenen txikia da, ez da? Bere neurria ditu. Bere neurria ditu, eta arraunketa ere laburragoa da, ez dizu ematen hain luze juteko, baina, eta ja berriro ziabogan gaude konturatzeako. Hora, Zierbenakoak, ziaboga, hirugarren ziaboga matear, Zierbena, hor da maniobra egiten, hor da Zierbena, Zierbena, sartzear dago Bermio 6 segunduko aldea, Donostiarra guain hor da Donostiarra, egin du bere ziaboga eta Urjoko ere, Urjoko egin duen ziaboga ere, hor laugarren postu hortan, ziaboga oso azkarra mandu Urjoko eta gero itertzeko orduan aizeakin, gelditu inda. Bai, eta estropada ja zeharo apurtuta, dator Zierbena, gero Bermeo, gero Donostiarra, hor gerturatu nahiean eta nahi da ezin, eta atzetik Urjoko. 5 segundu, bateretan 5 segundu, kriston aldeaz da. Bai, baina, batek esango luko mesela mostru hauen kontra. Ez, egia esan, ikusten da, Bizkai aldean asko prestatu dutela modalidade hau, eta hori hemen ikusten da, denborak ere oso onak dagoen aizearekiko. Egia esan, azken urte hauetan, bateletan eta trainetan Zierbenak ere apostu egiten dula, eta nahiko jende txukun atatzen dula. Bai, batelera ondo moldatzen dian, lau bosei arraunlari badituzu, indarra handiarekin eta txikiak edo harinak edo... Eta gustatzen zaienak, askotan jende batek ez du nahi izaten, hemen Gipuzkoa mailan batelean aritu, hori ezberdina delako, txikiagoa, harinagoa, esplosioagoa, Galizia aldean adibidez, fama handia du batela traineriak, hemen Gipuzkoan hainbeste ez, Bizkaian gehiago, eta hori nabaritu iten da, zu gogorik ez baldin badakazu, eta beraz, hemen dauzkagun lau talde hauek, eta atzo zegoen bosgarrena. Elmugan. Hauen azkar pasa zaigu, eta bederatzi minututik jetxiko dutela esango nuke. Gertu, hor dago Zierbena, azkeneko txampan sartuta da, azkeneko arraunketak egiten, eta Borja Gomez Lemazaina ere, hor eserita, goxo-goxo, eta Euskadiko txapeldunak izango diana. Bederatzi minututik etxiko dia. Izugarrizko denbora ingo dutena, 8:48 hartuako denbora. Hor dator Bermio, bigarren posturako, 8:56, hirugarren postuan Donostiarra, 9-0 eta Urjoko lan polita egin dute, lapurtarrak, hor dator,
ja, beraiek ere, 9-0, guk hartutako denbora izango ditugu, hain zen ere denbora ofiziala, baina hor ditugu, nola ez ba, konten alaitzu izugarrizko lana, nola egin duten arraunean, ni harrituta gelditu naiz, ontzi hori nola junden uretan. Ze abiaduran etorri den, zer nolako arraunketa egin duten, eta arrauna sartzeko orduan emate zuen badia guztia muitzen iziala. Bai, xuxen, balantzi gabe, batean, eta bai ikustezan, navegabilidade hori, ez da, ontziak ez zuela aurrea gora eta bera asko erik moitzen hor nibelen zijoala deune oro, eta hori ez da errexe izaten, eta bai, sekulako estropa egin dutena, eta dagoen aizea kontuan izan da, Bueno, bertan Carlos Palanzuelos, Manuel Ángel Gondar, Urdax Antepera, Sebastián Acerbi eta Borja Gómez patroia handiare, bertan izan dugula, eta adinako jendia, barruan. Bai. 30 urteko hor Carlos Palanzuelos veteranoak, hor Sebastián Acerbi, egia esan senior mailan trainerutan eta horrela veteranosko dagoela, gazte jendeantzako, lekua sartzeko, arraunen ibiltzeko arazoak. Bueno, egia esan, zuk fitxa egiten duzun 30 urtetik aurrera ja veterano bezala kontsideratzen zaitu eta, zeingo jo ba. Bueno, hoixek izan dira Euskadiko txapeldunak, Zierbena belau 8:48, 76, 8:56, 8 segundu, alde asko, Bermio, hirugarren Donostiarra 9-0-1-76, 9-0-9-10 ur jokok eginduna. 8 segundu bigarrenari ateratzea bateletan. Izugarria. Haze erakustaldia eman duen Zierbena. Jesus, Maria eta Jose. Bueno, bi estropa egitzaizkigu, mail bakarra, emakumezkoak senior mailan izango ditugu emakumezkoak bai Federazio Trofeoa eta baitare txapelketa 8 batel, bertan izango ditugularik. Eta azkenean Elantxobe forfeit egin du, beraz lehen kaletik zijoan Elantxobek ez du parte hartuko. 3 izango ditu beraz B final honetan. Bigarren kaletik jungo zaigu Zarautz, Izuntza 3. kaletik eta 4. kaletik Bermio. 3ak jada lerrokatuta ditugu. Beraz, une batetik bestera lehorreko epaileak bere bandera txuri aterako du. Ea, hor da, bandera txuria, beraz, hastear da, Federazio Trofeoa. Bandera gogora, bera, ja, hasia da beraz, emakumezkoen Federazio Trofeoko leia, 3 batel uretan ditu gularik, eta segidan baleko estropada ikusiko dugu, 20 segundu pasa ondoren, hala izango da, ja, baleko estropada dugu, beraz, 3 hauek, bigarren kaletik Zarautz Arraun elkartea, barruan Eneritz Irureta Goiena, Magi Makazaga, Irati Zubeldia, Irati Maiz eta Naikari Osa Lemazain lanetan, 3. kaletik Lekeitioko Izuntza taldea, Iratxe Goitia, Naia Oinaindia, Irune Cortez, Nikol Elordi eta Aiora Kasko Lemazain lanetan, eta Bermioko batela 4. kaletik hor dugu Marta Sotelo, Lena Cisnero, Desnire Iglesias, Leoieire Renteria eta Bidane Larrauri Lemazain lanetan postekoa, Bermiok ere emakumezko batera atatze. Bai, eta Zarautzak bai, okerrez doanago Gipuzkoko ligan ez dute parte hartu, baina txapelketan parte hartzea erabaki dute, eta hori ere pozgarria iruditzen zait. Halaxe da, eta irtera hontan, guain aldea dutela hain zuzen ere haizea, horra bitza, eta ematen du, 3. kale hortatik, Izuntzako batela aurretikan dugula, nahiko harin arraunian Izuntzako batela. Bai, eta ikusi dugu Izuntzako guztiok, aurrean, palkatxoa edo txapeltxo txiki hori jarrita, Gipuzkoan ez gaude ohituta horrelakoak ikustera. Baina, egia da, urteak digala, Izuntzak, bere Lekitxo aldean, horrelako
katxarrua deitu benio, baina ez dakit izena palka dan, ez dan palka, nola deitzen dioten, ean norbaitek argitzen digun. Eta, bai. Bueno, agianan entrenatzeko, uretara ateatzeko. Hor dago, izuntza ja, horretikan, izuntza zautza bigarrena, pasot ja, eta Bermeo ja. Eman dute ja, Ziaboga, nabarmen aurretikan izuntza horre lehenen postu horretan, eta bigarren posturako lehia dugu Zautza eta Bermion artea, baina Zarautzak Ziaboga hontan denbora pixka bat bai galdula, junintzaio, batela? Bai, nik uste irurei juntzaiela, baina gehien bat, Zarautzari nabarmenago bestei baino, Lau segunduga aldea izuntza eta Zarautzan artean, 2:12 izuntzak, 2:16 Zarautzek eginduena, eta hasieratikan izuntza, favoritotzat eman genezaken, Federazio trofeo hontan, hori nabarmen ikusten dugu. Zuk zenion palka hori, oroitzapena etortzen zait, oain dela urte asko zure etxetik angertu, traineru hartan, goatzatzea lehen aldiz atazan palkaura hori atazuen, izan zitzuen ere historik eta palkara. Bai, neurria mugatu ziren palkak ezin zuela, ez da izemat baino altuagoa izan, bela efektua egiten zuelako, eta bar, eta... Bueno, ez dakit, nik agian pentsatzen horrelakoa ez dakit, jakin gabea nahi zitzaiten, baina, lekeitionko ontziei bakarrik ikusi edegula, agianan bertan entrenatzeko, itxasuan entrenatzen dute, eta, egunero palka jarri kendu beharrean, horrelako egitura batekin, beraien ere muen entrenatzeko, hori da, nik pentsatzen dutena, jakin gabe, gero lekeitiok ordezkariren bat harrapatze ikusten dugun eta galetzen diogun. Egia esan, ez da irabazio ez galtzeko, baizik eta zubitzen nion bezala, segurazkina horregatik izango da. Hor da bitza gainean lekeitioko neskatuak, lehen postu horretan, zipisten bat edo beste ikusi dugu, ateratzen, oain kontran dutela haize hori eta eragina izaten ari da arraunketa egiteko orduan. Hor ikusten ditugun bezala, lemazainak eserita, berain tostan eserita, ikusiaz haizea kontra dutela, eta horregatik da, hor ere berriro, zipristen pixkate ikusi dugu, izuntzako zean hor, ezakit lehenengo bigarren postu ordan arraunlariari, eta kosta itetzai ere, batzu eta beste arran hori sartzea. Baina badoaz eta segituan izango ditugu bigarren Ziabogan atzean Bermio eta Zautzen arteko lehia, politia, bigarren eta laugarren kale hortan, bi batel hoiek, eta lehen postuan, eta aldeaz duan ditu, Nik uste gutxi gora bera berdin gundala, izuntza horretik. Bai, eta eta Zautza ere, Ziabogan zabal txamarra eman du lehenengoa, baina ez da atzean gelditu, eta ea oraingo Ziaboga hauek, haizearen eraginarekin, nolakoak diren. Ordoa izuntza Ziabogaten, ja izuntza, Zautza ebai sartua da, ja Zautza, eta Bermio, ja, hiruak ja da Ziaboga eman da, eta denboran aldetikan ez dago alde handirik, lehenengo Ziabogan emandakoa eta orain emandakoa, baina Ziaboga zeharo desberdinak ikusi ditugu lehenengo Ziaboga eta bigarren Ziaboga hauek. Zautza bain itxitxia, ondo, eta Bermioke bai. Bai, oraingoan haizea horrela kontran duzunean, bain berdezuna da, aseguratu Ziaboga, ze haizeak berak balizaren gainera botatzeko jora dauka, beraz, oraingoa, ikusita lehenengoan ze pasa saien, bigarren gorako beto, eta bainea hirugarrengoan nolakoak emate dituzten, baina bai ikustetena da, Zautza pixkat izuntzai gertuatzen nahi dela, naiz eta oraindikan izuntza aurretikan jun, lortu dula Bermeoi bentajatxo bat ateratzea eta pixkat izuntzaren gana gerturatzea. 5 segunduko alde honda, Ziabogan, izuntza eta Zautzan artean, eta gutxi gara bera, segundu etxo bat handitu egin du, bigarren luzera hontan izuntzak bere aldea Zarautzarekiko. Horren doaz, hirugarren luzera hontan, hirugarren Ziabogaren bila, 3 ontziak, bere ritmoa mantentzen, bai hain zuen ere izuntzakoak, bere lana egiten ari dienak, eta horre kontrolatzen beraiek, nik uste estropada kontrolatuta dutela eta horre mantentzen ari direla gutxi gora beraldea.
Bai, oraindik estropada erdia oraintxe pasata, hau eta beste luze bat falta zaie, eta bueno, horrelakotan, aurretik zoazenen edo ez dagoenean nola ezer handirik jokoan, pixkat mantentzen saiatzea hirugarrengo luze honetan, gero laugarrengoan, osorik iristeko eta sorpresik ez egoteko. Halaxe da. Ziabogatik gertu ditugu hiru ontziak, hor zegoen lehi pixkat, 2 segunduko aldea zegoen bigarren Ziaboga hortan Zautza eta Bermioen artean, eta aurretikan nabarmen ikusten dugu Izuntza, eta Zautza pixkanaka bera Bermioko zuen aldea handitzen, hor, hirugarren Ziabogan sartzearen ditugu, hirugarren kale horteatik Izuntza, pixaguntzaio, ja Izuntza, hor dator Zautza ja, eta Bermio sartzen hasia da, ja Bermio. Zautzaia asko zabaldu da, bai giratu da, baina guztiz giratu baino lehenago arraunlariak hasi dira, eta hasiaren kontra kostaintzaio patroia izuzentzia. Egia esan lehenengo Ziabogan egoz bera gertau zaio, eza? Bai, lehenengo agian gehiago bota du kanpora oraingoan zabal gelditu da. Nik uste estropa dago hemen, 5 segunduko aldea, 56-51, izea aldea berdina izan da, bigarren Ziaboga hontan eta hirugarren Ziaboga hontan, haizea guain kontra dutela, nekea 3 bateletan egongo dira, eta ematen zuen Izuntzakoak pixkate kontrolatzen zeudela, kontrolpean zutela. Estropada hirugarren luze hontan, ikus ezagun, laugarren luze hontan, ikusi bai dugu, goiz parte hontan, laugarren azkeneko luzean, sorpresatxon bat edo beste, ikusi dugu. No ikusi dituzu, hor? Bai, eta agian, Zarautzaren alde esan, lehengo asteburuan ere Gipuzkoako txapelketa ikanetzala jokatu kategori hontan, parte hartzaile nahikoa etzegolako, eta egian, Zautzai hori falta zaiola, ligako edo estropako bisitasun hori, orain egian trainerietarako prestatzen, eta Izuntza bai ikuste zaio, liga eskan parte hartu dula, estropada gehiago jokatu ditula, eta horrek beste seguridade bat emate izula, baino Zarautza ere gerturatzen, naiz eta Ziabogetan, segundu bat edo beste galdu, arraunean indartxu. Arraunean indartxu eta, aldeak ez du ematen goruntze egin duena Izuntzak eta Zarautzen artean mantentzen daudela, 2 bate gutxi gora berako aldea duela Izuntzak Zarautzarekiko, eta, segundoiek bigarren luzeran eta izkio, eta Zautza pixkanaka goruntzen etorri nahian, badakite azkeneko txampan sartuak daudela, guaindikan, pixkat falta zaie, helbu garatzeko, 3 batelaue, hirugarren postuan Bermiotarrak ikusten ditugu, eta hirugarren kale hortatik Izuntza kontrolpean ematen du, kontrolpean damakiela estropada eta kontrolpean damakiela azkeneko txampan sartzear. Izuntza leketioko untzia, horre bixi guain datorrena Zautza dugu, bigarren kale hortatik, eta Izuntzarentzat izango dira azkaneko arraunkerak. Eta Zautzak ez du etxitzen, sartzen nahi da, ez dizio demora emango, baino... Bater bat baino gutxio, aldea. Oso lehiakor. Ja, Izuntza, ja Zarautz. Pentsazua zeneko, azkeneko luze egin duen Zautzak, 5 segunduko aldea balima zen, azkenean 2 segundu gutxi gora bera eta izkio hor Izuntzak Zautzi. Eta sartzea arbain Bermiotarra. Bermio amaitu duten beraz beraien lana Federazio trofeontan emakumezkoen leia izanen dugu eta Izuntzak irabazi du hain zuzen ere Federazio trofeoa barrun hor ikusten ditugu Iratxe Goitia, Naia Oinaindia, Irune Cortés, Nicol Elordi eta Aiora Kasko. Hoize dia Izuntzako batelan izan ditugun 5 neskatoak, 4 arraunlari eta lemazaina. Hasieratik hor ikusten den bezala Izuntza aurrea hartu du eta bigarren luzeran hor ditugu denborak, Izuntzak 10, 45, 48,
zautza ia 2 segundura, segundu bat eskaz ataizkio, 10:46, 86, 11:05, 28. Ze azkeneko luze egin duen zautzak, zen da bigarren eta hirugarren ziabogan, 5 segunduko aldea zegoen, eta eman, eta ia sorpresa eman du. Bai, ikusten da lehiakorrak diala, eta burugorrak, ez da, eta ez dutela etxi azkenengo momentura arte, eta bueno, hori barraulari batengan oso kualitate onak dira. Halaxe da, oso kualitate onak dira, eta hori mantendu bintzat. Eta, karo, izuntzako batela ere, batel sendoa, eta hor irabaztea ere izuntzako lekeitzoko batela federazio trofeoa. Bueno, azkena? Azken estropada, bai. Eta zer, 8. elkartea izango da bandera emango duena, edo... Momentuz, 7 elkarte ezberdinek irabazi dute. Orain, errepikatu dezaken bakarra, Kaiku, no? Zer? Deustu? Ez, Kaikuk errepikatu dezaken bakarra. Irabazi du lehen emakumezko... Deustuk infantil mutietan irabazi du? Deustuk ere bai. Kaikuk ere bai emakumezko kadetetan. Bueno, ala Gipuzkora joango da, Gipuzkoko bigarren txapelketa. Ez dakit noa joango da, baina segura de lan bikainen gautela 4 batelak eta itxurazko estropa ikusiko dula gaurkoan bai. Hor pixkanaka gerturatzen hasia dira, lehenen kale hortan Hernani, bigarren kalean Kaiku, 3. kalean Deustu eta 4. kalean Pasai Donibane etxeko batela. Eta une batetik bestera, lehorreko epaileak ea bandera txuria tatzen duen, balekoa ematen duen lerroka eta hori, eta hasiera emate zaio azkeneko estropadari emakumezkoen senior mailako Euskadiko txapelketari. Ordoa balezkoa lerroketa, adi... Ez dakit, aniko solinean dauden hor baliza horiek, Jetxi egin du bandera txuria. Bai, bigarren kalea, ez? Kurban bezala, daude erdiko bikaleak aurreratuta. Hoi emate guzta? Bigarren kaleari txopa askatzen ari zaia, da pixkat atzera etortzeko. Nik hori da 2 eta 3 asertxo baita aurreratuta ikusten ditut. Ni 4 pixkat atzerago. Oin 3 aurreratuta, hoi da, edo 4 atzerago. Ni 4 pixkat atzerago. Hor ematen du, hor bai, esango nuke. Bueno. Hemen epaileak entzute ditugu aldamenean. Bai, bat eta 2 esate dutenen ez da bela bere lekun. 2 atzera, 2 txopa, 4 proa. Bai, ikusten den, irudian ikusten den bezala. Laua mateo atzago daula. Bai, 3 aurreratuta. Segun nola ikustezun. Bai, 3 aurratuta. Lehena 2 eta 4 bere ongi lehorrakatuta, eta 3 aldiz leheno gizonezkoen estropadan arazo bate honbeste. Izaten da, normalen gazte mailetan arazo gehiago izaten da, eta horrengoan, prest? Prest, bandera txuria atera dute hemen, zean leherreko epailea, hasia da azkeneko txapelketa, emakumezkoen senior mailako Euskadiko batel txapelketa. Hasia da, hor ditugu arraunian 4 ontziak, hor norroa baino norre, eta ikus dezagun balekoa dugun ala ez, eta 20 segundu pasadia, balekoa dugu, eta lehen kale hortan genion bezala Hernaniko elkartea dugu. Hernani, Eider Goikoetxea, Maria Granado, Joana Garzia, Maren Etxabe eta Naia Peñagarikano lemazain lanetan, Kaiku Sestaoko batela, Ane Rodero, Eider Uribarrena, Sandra Sanz, Ainhoa Escobal eta Jone Garzia lemazain lanetan, 3. kalean Deustoko neskakor, ziztu bizian, Paula Díaz, Alba Meis, Jone Olivan, Abiega, Elizondo eta Denise Perez lemazai lanetan, eta etxeko taldea 4. kale hortatik, Pasai Donibane Kostape, Udane Beraza,
Alaitz Urtiz Berea, Aizea Leku Ona, Magi Gereño eta Aitor Iparragirre Lemazai lanetan. Junior mailako neskato bat dugu, Pasai Donibanen barruan, Udane Beraza barruan dugularik. Laugarren kale hortatikan, gogor, ekin dio eta irtera gogorra eta indartsua, Pasai Donibanek. Bai, nahi hasieran Kaiku iruditu zait ondo atera dela, baina orain estropada aurrera doan bezala, bueno, Hernani eta San Juan, ikuste ditugu hor zertxo baita aurreratuta. Eta San Juan laugarren kaletik oso indartsu atera da. Bueno, Kaiku Bizkaiko txapelduna dugu eta Gipuzkoan izan txapelik jogatu. Hori da. Ez duen txapelik jogatu, beraz, bueno, ikus dezagun, hemen favoritotzat nor eman, ez eman, berin zaigu gaur finala da eta gaurko egunak esango du, esan beharrekoa. Hor ditugu, ziagoatik gertu, lau Batelak eta lau San Juan, bat Hernani izango nukanik. Laugarren kaletik San Juan sartzen, ja San Juan, ja Hernani, ja Kaiku, eta ja Deusto, baina 2 segundotan lauen Batelak ikusi ditugu, aldeak oso eskaxak batak bestearekiko, baina aurretikan etxekoak San Juan darrak nola ikusi dituzu Ziabogartan? Bai, eta Ziabogak ondo, danak erraz biratu dute, baina hori bai, danei ere lehenengo paladak bigarren luze honetan kosta egin zaizkie. Baina bai, laurak hor datoz, ez dago aldea ondirin, ikusteet 2 segundun datoz dila 3 ontziak, eta ea bigarrengo luze honetan nola moldatzen dian, hor ikuste ditugu ja haize olatu horrekin, bueno, gurutzaketa horretan, lehen beraien ontziak utzitako ubera horretan, bote txikiak, ezta? Hala da. Segundo ateko aldea, San Juan eta Hernanien artean Ziaboga hortan, baina gauza Ziaboga gertatuakoa, eta guain estropada bigarren luze honen erdialdean daude jada lau Batelak, eta, bueno, lehen kale hortatik, laugarren kale hortatik, etxeko taldea ematen du aurretik datorrela, Pasai Donibane kostape aurretik datorrela, baina lehia lauen artean nahiko orekatua eta estropada ez da batere puskatu. Ez, oraindik ez. Eta hori ere polita da ikuslearentzat eta beraientzat ere bai, estropada guztian hor zabiltzala jakita ere, ederra da. Askotan, bai gustatzen da irabazteunak erraz irabaztea, baina gero benetan ondo pentsatzen zuen esatez, ostras, danak elkarrekin jutiak ere, norberari bere honena ateratzeko aukera ematen dio, eta hori ere polita izaten da. Bai, eta gero hori ikusten da, ez da, nork eusten dio eta nork ez, eta Eta burua lanen hasten dan, edo ez, edo, bai, eta nik uste hemen bigarrengo Ziaboga hauek ere politak izango diala, ez da ikusten bat da, bentaja handiakin barrura sartzen, eta horrek, Bateletako honei gehiena gustatzen zaiten irudia hori da, ez da, danak bateratxu sartzen dianen Ziaboga eta balizetara, eta gero norbaitek asmatze baldin badu, hor zertxo bait aurria hartzia olako momentutan izaten da. Bai, dana ondo atera ber. Gaza zuzkaze dituzu, Hor doaz, bigarren Ziabogaren bila, lau Batelak eta lau eta hiru kaletatik dozen Batelak. Horre, estu, hain zuzen ere, Deustu eta Pasai Donibane, Deustu, hirugarren kale hortatik aurretik, ematen du datorrela, eta lehenengoa izango da Ziaboga ematen. Deustu, hor doa, Deustu, Pasai Donibane, Kaiku eta Hernani. Hor doa, Deustu ja, Pasai Donibane ja, Deustu Hernani ja, barkatu Kaiku eta Hernani. Lehen postuanen, Deustu, bigarrenean Pasai Donibane eta hirugarren postuan bai Kaiku eta baita Hernani, eta guain pixkanaka goruntz Deustuko Batel hori, eta hasiera ona izan balimadu Pasai Donibanek, ematen du pixka gelditu indala, 2 segunduko aldea Deustu eta San Juanen artean Ziaboga hortan, Ziaboga, lana, irtera, guztio dena, nola ikusi dizu Iziar? Oso ondo, eta Deustu hortxe, zertxo baita aurretik, eta hain hirugarren luze honetan mantentzen badu, agian estropada puskatuko du, baina ea besteek nola aguantatzen duten. Hernani agian irteran zertxo baita atzera gelditu da Kaikurekiko, baina Deustu hor zertxo baita aurretik.
Hoi ematen du behintzat, Eta hor kostatzen da, haize bolada hortan hor Beitu, urak beitu. ez daude garbi, ez da hoi nabarren da, eta adibez bainen, kostatzaio Pasai Donibaneri, kosta itezaio, arraunean egitea. Bai. Bai, zeak agian zertxo bai norabide aldatu du. Nik uste dut bandera pixkat gure aldea, baina haizea gogor. Gogor eta lan handia egiten ari direna lau batelak. Izugarri lan egitenea emakumezkoen senior mailako Euskadiko txapelketetan ari gara, 3. luzean, eta oreka txua dator, naiz eta hor ikusten dugu Deustuko batela aurretikan, 3. kale hortatik, hor eskeni eta eskatuz beraien lehemazaina den Denis Perezek batelerei, barruan dauden arraunlariei, eta kostatza, baina ordoaz puskatu nahian, eta ikusten dugunez Pasai Donibane hor 4. kale hortatik oso gertu ere, 2. kale hortan Kaiku ikusten dugu, baina aurretikan hor irudian ikusten dezuen bezala, Deustuko batela, 3. ziaborako prest, hor dator Deusto aldea guztien da. Ea, handitu zertxo eta handitu dela, 2 bateleko zertxo aldea du, ordoa, 7:32, berdin esan daiteke Pasai Donibane, Kaiku eta azkenik Hernani, 3 segunduko aldea hartu dugu, bai Deustu eta San Juanen artean, beraz aldean manten indie. Bai, estropa ez da puskatu, baina Kaikuk, Deustok jarraitzen du hor, batel bat ia biko aldearekin. Eta, azken luze hau eusteko gai ikusten ditut, baina hala ere, San Juan darrak etxean da biltza, eta aurreko asteburuan ez duten estropadik jokatzeko aukerarik izan. Beraz, etxean nahiko dute beraiek ere garaipena lortu, baina Deustu indartsu ikusten dut. Bai, indartsu, Deustuko batel hori, eta Kaikuko batela hasieran pixkatatzen gelditu baldin bada ere, pixkanaka goruntz egin du, eta San Juanetik nahiko gertu ikusten dugu, 2. postu hortan Kaikuko batela. Hernanikoa eusten, 4. postu horri, eusten esan nahi dute ez dara oso atzean gelditu, ez oso atzean gelditu, baizik eta aldeak gutxura bera mantentzen ari dira azkeneko luzera honetan, haizea kontra dutelarik 4 batela hauek. Bai, postuak gutxi gora bera finkatuta, eta bakoitza bere honena ematen, eta azken luzea aurre egiten. Azken luze hori aurre egiten, eta hor ikusten dugu San Juaneko batela ikusi dugu, hor nola zeuden ja nekea sartua eta raunean ere kostata, eta aldiz Deustuko batela hauk ere nekea barruan da egongo da, baina neko txukun, Bai, ikuste ditugu hor Deustuko neskak, txukun hauek ja idia bukaeran pentsatzen, amaitu deia haulen baien, ez ezala San Juan orain joaldian pixkat gerturatzen, baina hala ere Deustu jarraitzen du aurretik. Baina bai ikusten da hor 4. kaletik San Juan darrak erritmoa igota, zertxo bait gerturatu dira. Baita ere, eta ea Kaikupi ematen du ere 2. kale honetatik ere zertxoak gerturatu zaiola San Juani, baina eta Deustu orain gora, hori da, behin San Juan darrak gerturatu zaizkirienen, orain amaierarako azken txampa. Hor dator, Deustuko batela, Deustuko 2. garaipena, Deusturentzat hasi eta bukatu. Lehenengo txapela beraientzat izan da, gizonezkoen infanti mailan, eta emakumezkoen senior mailan, Euskadiko txapelketan Deusturu janen da. Ordoa, bukatzear da, Deustu, argi, azkeneko txampan sartuak, azkeneko paladak, arraunketan hor, Deustu, San Juan, San Juan, Kaiku, Hernani. Amaitu da, Euskadiko batel txapelketa, amaitu da emakumezkoen senior mailako batel txapelketarekin, Deustok irabazi du bandera txuria, baleko estropada izan dugu, zorionak Deustuko neskentzat, Deustu barruan hor ikusten dituzuen arraunlariak bere
lemazaina den Denis Perez, nola ez, zoriontzen banan, berekin jondien lau arraunlariak eta zeintzu dian, bausek, Paula Díaz, Alba Meis, Jone Olivan eta Abiega Elizondo. Deustu. Usune Elizondo, ezta? Oi, barkatu, Bai. Usune Elizondo. Usune Elizondo de Abiega. Hori da. Usune Elizondo de Abiega. Eta beraientzako txapela, beraiek irabazi dute azken txapelketa emakumezkoen senior mailako txapelketa. Nik estropak nahiko kurioso izan dugu, hain zen ere hasieran San Juanek dominatu izan du, lehenengo luzean, eta gero Deusto pixkanaka, aurre hartu jo. Bai, San Juanek estropada puskatzera atera da, baina, gero izenei begiratuta, Deuston azkenen urte asko da raunean damakien jendea dabil, eta Jone Olivan edo Usune Elizondo bera, esperientzia dute estropadetan eta, jakin izan dute, estropadari aurre egiten. Halaxe da, eta hauxe izan da, beraz, azkeneko txapelketa gogoratu izagun zeintzuk izan dian gaurkoan Euskadiko txapeldunak infantil mailan gizonezkoetan Deustu izan dugu txapeldun. Emakumezkoetan berriz infantil mailan Ondarroak irabazi du. Kadete mailan gizonezkoetan Santurtzi irabazlea. Emakumezkoetan berriz Kaiku izan dugu irabazlea. Juvenil mailan gizonezkoetan Isuntza irabazi du. Emakumezkoetan txapela Tolosaldeak irabazi du. Gizonezkoetan senior mailan Zierbenantzat txapela eta emakumezkoetan txapela Deusturentzat izanen da. Goiza luze juntzaigu. Goizeko 10:00 hasi gara, eta egia esan ja ordu bat eta terdiak jotzeko handik minutu gutxua falta baldin badiare, amaitza izango dugu ja, zer izango litzateke zure azken hausnarketa itziar? 8 kategorin txapelketak ikusi ditugula 8 kategoritan, 4 gizonezkotan, 4 emakumezkotan, eta aurtengoan bizkaitarrak izan diala nagusi. Eta, gero baita ere, elkarte askok parte hartu dutela, eta horren adibide izan dela, irabazleak ere, elkarte ezberdinetako kideak izan dela. Zortzitik zazpi, hori da, Deustu, agian bikin. Hori aipatzear, nola, txapelketak klubu desberdinetara jundiala, eta, zorionak txapeldunei, zorionak parte hartu duten arraunlari guztiei, lemazain guztiei, bai gaur eta baita ere atzo sailkatze estropada horretan. Eta zorionak bai ere, lanean ibilitien bai realizadore, kamera, dronak eta guzti erabili izan dutuzten guztiei, eta gure aletika, agurra bestek ez, mila esker gure izateagatik, hemen Euskadiko batel txapelketa honetan. Urrungo bater arte, ongi izan, agur! Aio!